Garren kale hortatik. Balekoa beraz ere esaten dugute hemen izan dela estropada, beraz dena ongi eta ikus dezagun. Bueno, kasu hontan zer nolako lanak egiten dituzten bigarren serie hontan eta ematen duenez indarra handiz lehen kale hortatik Larrun Kosta Arraunketako Jon Martin lehen kale hortatik sendo atera dela eta lehenengo palada horietan bueno, aldea pixkata ateratzen, baita ere laugarren kaletik doan Eidan Garzia, ezagun Eidan Garzia ere, getxotarra, hor ere, laugarren kale hortatik bere lana egiten eta borrokatzen lehen postu hortarako bigarren serie hontan. Bueno, lehia politxa, bi arralari hauen artean, atzean gelditu dira, Iñar Arrillaga, baita Unax Bengotxea eta Odei Elejalde. Horatu ezagun 4-0-5 egin duenen denbora hor helmugan Joel Lizeaga lehen serie horretan eta hori hobetu beharko dute, beharko dituzte txapeketa, orduan balekoa izango da txapeketa. Eta kasu honetan 10 ditugu, 10 arraulari, maila honetan infantil, mutil, eskifistak. Ordoa behorroka horretan, imagina horretan ikusten dena, aldea oso eskaxa da, nahiz eta gutxi gaitik laugarren kale hortatik doan Eidan Garzia, ematen du horretik doala, baina oso alde eskaxa du hain zuen ere Eidan Garziak. Bestalde Unax Jon Martin ere hor dago borroka hortan, lehen postu eskuratzeko borroka hortan. Hor jarraitzen dute eta, bueno, beraien lana egiten 4-5 arraunlariak ikus aldizaten dugun bezala eta beraien erritmo hortan 35 palada inguru hartu dizkiogu lehen postuan doan Eidan Garziari. Kostaia nekeaia azaltzen hasia da eta gehien bat laugarren kale hortan eta lehen kale hortatik ematen du bukaeran indargiokin datorrela Jon Martin. Kosta egiten zaio gain arrauna pasatzea laugarren kaletik datorren Eidan Garziari, baina ala eta guztiz ere hor mantentzen du bere burruka hori Jon Martinekin. Polita, egia esan ematen ari diren ikuskizuna bi arraunlari hauek eta, bueno, estu ematen du izango dela helmuga puntu hau. Atzetikan galditu dianak Iñar Arrillaga, hor bigarren kale hortatik 3. postuan datorrena, ondoan dagona 3. kalestik Unax Bengoetxa 4. postuan eta atzean gelditu zeguna Donostia Arraun Lagunako arrauleria den Odei Elejalde. Azken txampan sartu badea eta zaleen oiuak, animoak eta lehen kale hortatik 4-0-5 Joel Lizeagak egin duen denbora eta hauek ez dutez ez hobetuko. Beraz, Joel Lizeaga izango txapelduna, lehen serie erazitakoa, baina bigarren serietan Jon Martin hor dago. Amaitzear, ja, Larrauna taldeko Jon Martin, 38 hartu dioguna, bigarren postuan getxotarra, hain zen ere, laugarren kaletik sartu delarik. Lau arraunlaria bukatu dute beraien lana eta amaitzear hain zen ere bere lana Odei Elejalde. Ea bukatzen duen bere lan hori, naiz eta jada hasia da ere infantil nesken bi eskuleko hain zen ere txapelketa eta hemen serie bakarra izango dugu eta hor arraunean ikusten ditugu jada emakumezkoen infantil mailan, doble eskuleko 5 ontzi ditugu lanean. Lehen kaletik Santiago Tarrak taldeko Bosko Pereña González eta Oier Silanes Maudez.
Marcos Delamo eta Oier González bigarren kaletik Donostia Arraun Laguneko hain zuzen arraunlariak, hirugarren kaletik Julen Guardia Fernández, Jon Muñoz Heredia Kaiku Arraun Elkartekoak, laugarren kaletik Erik Irureta Goiena Ekaitz Txurruka, Zarautz Arraun Elkartekoa, eta bosgarren kaletik Alejandro Hernández eta Mikel Reyero Lutxana Arraun Elkarteko infantilak. Horren ditugu beraz lanean infantil mailako mutilak doble eskuleko ontzi hortan. Bueno, lehen txapeketa jokatu da, eta bertan, gure denboran arabera, Joel Izagalaik izan dugu lehen emango dizkizuegu txapeldunak eta denborak. Bitartean, genionen bezala, estropada ugari, gaurkoan, jada bi jokatu dira, maila bat jokatu da, eta bigarren txapeketa jokoan dugu. Une honetan, mutilezkoen doble eskuleko infantil mailako txapelketa. Eta ikusten ematen duenez, lehen kale hortatik Santiago Tarrak taldeko Bosko Perriña González eta Oier Silanez aurrean egon daitezke, baina hori ikusi behar borroka hortan nondika nora datozten. Hor segidan bere lana egiten ere bigarren kaletik doazen Donostia Arraun Laguneko Marcos Delamo eta Oier González. Hor ikusi ditugu nola, indarrean datoztela Donostiarrak eta lan handia egiten ari diana bigarren kale horretatik. Aurretikan ditugu nabarmen oso gertualare, bigarren postu hontan Lutxana taldeko bikotea Alejandro Hernández eta Mikel Reyero, baina Donostiarrak txapeldunak izango ditugu. Oso ondo, bixi datozti Donostiarrak bigarren kale hortatik, eta argita nabarmen beraiek izango ditula irabaziko dutela txapelketa. 1000 metro eta 1000 metro hauek amaitzear daude Donostiarrak. Hor da, bigarren kaletik sartzen dira beraintzako txapelketa, 75 egindako denbora bigarren kaletik, bosgarren kaletik oain iristear Lutxana taldeko Alejandro Hernández eta Mikel Reyero, amaitzearen bere lana, bosgarren kaletik, hor ja bukatu dute beraien lana, beraz txapeldunak Marcos Delamo Gordillo eta Oier González Barandiaran. Euskadiko txapelkundunak nabarmen eta Aixa irabazi duten txapeketa, hori Aixa, baina esfortzu handia eginez eta hor ikusten ditugunen bezala neka eginda ditugu Donostiar bi arraunlari hauek. Lehen kaletik Santiago Tarrakeko bikotea ere amaitzear du, bere lana Bosko Perriña eta Oier Silanez, hor da, Santiago Tarrak taldekoa, ja, amaitu da, dute beraren lana, ondoren Kaikuko pikotea, eta Zarauztarrak bosgarren postuan amaituko dute laugarren kale hortatik. Ondoren, hain zuzen ere, izango dituguna jokoan, barkatu, bi serie daude, beraz, bigarren seria jokatuko bain, maila berdinean, bi serie bat ditugu, infanti mailako, beraz, ikusear dute, kontutan hartzeko denbora, beraz, Marcos Delamo eta Oier González egin duten denbora, 75 izan da, beraz, bigarren serie honetan, aste ardoan bigarren serie honetan, kontutan hartu beharko izango duten, beste bost parte hartuko duten taldeak, astear izango da, lehen kale hortatikan Larraun Kosta Arraun klubeko Julen Lakaze eta Iban Etxeberria, bigarren kaletik Ondarritar izango ditugu, Tasio Barbarin eta Alejandro Alkain, hirugarren kaletik Ondarritarrak ere bai, Inaxio López eta Oier Iridoi,
laugarren kaletik Santiago Ordarra taldeko Oriol Gomez eta Andoni Tipan eta Donostiarra laguneko Oinatz Zengoenaga eta Eneko Ferbentza ere hor izango ditugula. Bigarren seriea eta lanek izango dituzte ikusia nola bukatu duten, nola etorri dian bai Marcos del Amo eta Oier González lanek izango dituzte denbora hau hobetzeko. Bueno, bigarren serie honi hasiera emateko etzaio zer falta, dena prest, epaileak, arraunlariak ere bai, lerrokatuta hain zuzen ere 5 ontziak hor ditugula, 5 ontziak jada lerrokatuta eta gutxi falta izango zaio hasiera emateko serie honi. Baleko izan da, lehen txanda hau, bigarren txanda, bigarren txanda hone, bueno, arazoen bato beste ematen du dagola hor irtera puntu hortan, eta ikus dezagun, azteko denak prest daudela, eta ikus dezagun, arazotxon bate dagoela ematen du, bigarren txanda honi hasiera emateko, jada txapeketa bat jokatu da, eta eskifistan, infantil maila mutilak, Jolizaga txapelduna izan dugula. Ikus bigarren txapeketa jokoan, bigarren txanda, bi eskuleko infantil mutilak, lehen kaletik ikusten duguna ziratik irtera puntu hortatik nahiko urrun lapurtarrak, Joel Lakaze Caballero eta Iban Etxeberria, pixkanaka aurreratzen eta beraien ontzia lerrokatu nahian. Beste biak hor hasiera irtera puntu hortan jada kokatuta ikusten ditugu. Bueno, bitartean egia esan eguraldia zoragarria, hemen Legution, haize pixkat badago, espero ezagun eguardi parte hortan haize hori gorutz ez joatea, eta txapeketa hasi eta bukatu bere orduan egitea. Arazoak ditugu irtera emateko. Arazoak eta bueno, ikusten dugunen bezala lerrokatuta zeuden eta bertatik irten indira. Bueno, arazo txikiak omen dituzte, haize txiki hau altxa da, eta ontziak lerrokatzen, arazoak izaten ari dira. Bigarren txanda honi hasiera emateko, bueno,
atzeratzen uten zaigu Euskadiko aukui mugikor txapeketa hau, txapeketa asko, untzi asko, bueno, historia asko da ona. Bandera txuria ematen duenez, ja, eta adi, emal bost untziak jada lerrokatuta ikusten ditugula. Adi, ja, hasia da beraz txapelketa, arazoak izanen dituzte lerrokatzeko ontziak, haizea pixkat altxa da, hemen Legution, eta, bueno, espero ezagun pixka baretzea eta arazorik ez izatea goiz luze hontan, hemen Legution. Eta gogorra kindiote erditik doazen bi untziak, bai ondarritarrak, biak hain zuzen ere, bi ondarritar untziak, Tasio Barbarin, Agirre Sarobe, Alejandro Alkain Freire bigarren kaletik, hirugarren kaletik Ignacio López Ribes, Oier Idoi Bengoa, bi eta hiru kaletik hasiera gogorra eta astindu eman diote hasiera honi, txanda honi, bigarren txanda honi guztira 1000 metro egin beharko dituztenak, eta beraz bueno, lan politxain beharko dutena 3:35 izan duten denbora, agian bueno, espero ezagun baldintzak, haizearen baldintzak eta eragozpenik ez egitea, ematea arralari hauei, guain jokatzen ari dien arralari hauei. Lehen kaletik genionen bezala, Larrun Kostako Julen Lakaze Caballero eta Iban Etxeberria, bigarren kaletik ondarritarrak dien Tasio Barbarin, Agirre Sarobe, Alejandro Alkain Freire, bere borroka hortan, lehen postu hortan, bi euntzi ondarritarrak, Ignacio López Ribes, Oier Ide Bengoa, laugarren kaletik Santiago Tarrataldeko Oriol Gómez Basterretxea, Andoni Tipan Frias, eta bolgarren kaletik Donostia Raun Laguneko Oinatzekoena Arregio eta Eneko Ferbentza Belazquez. Estu ondarribitarrak, bata bestea, bueno, hor hasirean aldea nabarmen egin dute, eta guain beraien arteko kontrola. Hor bidazoan ibaiko entraren dutan ematen du, ari diala, bi untzi hauek, bere borroka hortan, borroka non bigarren kaletik, doazen Tasio Barbarin, Agirre Sarobe eta Alejandro Alkain Freire, aurrea hartu dutela ematen du, pixkanaka badoaz, ia ontzi bateko aldea, ateratzen ari direna, bigarren kaleko ondarritarrek, hirugarren kaleko doazen ondarribitarrei. Genionen bezala 3:35 guk hartutako denborak, gero bueno, denbora ofizialak ditugunean, pixkanaka aukera izaten dugun emaitzak eta txapeldunak emateko. Gehien bat bi txanda jokatzen dien kasu hauetan, lehen infantil mailako eskifista izan ditugu, eta bain bigarren txanda hontan infantil mailako mutil eskul bikoitz hontan, bikoteka, zer honako lana egituten batak eta bestea. Bueno, hirugarren kale hortatik pixkaz suspertu nahian hor daitegu ondarritar B taldeko Ignacio López eta Oier Iridoi, ematen du erritmoa pixka eta altxa handitu, eta aurrea hartu ebai. Aurrea hartu, bigarren kalekotik da zen ondarritarei, bigarren kalean oain arazo gehiago arraunean egiteko, nekea ere pixkat somatzen da, baina alare ez dute ez diatzen gelditzen, eta nahiko estropada politxa ikusten ari garena bi untzi hauen artean, bi untzi ondarribitarren artean. Azken txampan sartuak ditugu, eta ikus ezagun 3:35 izan da egindako denbora Donostia Raun Laguneko taldeko bikotea, eta bi 3-2 ematen du bigarren kaletik datozen ondarritarrak nagusi izango ditugula. Bigarren kale hortatik ondarribitarrak
irabaziko dute txanda, ea zer nolako denbora egiten duten. Ordoa, bigarren kaletik iritsi da, bigarren kaletik irazi dute, hain zuzen ere bai Tasio Barbarin eta Alejandro Alkainek irabazi dute beraien txanda. Bigarren postuan Inaxio López eta Oier Iridoi Ondarritarrak. Hirugarren postuan laugarren kaletik datozen Santiagotarrak taldeko hain zen Oriol Gomez eta Andoni Tipan, eta atzeago ikusten ditugu bai bosgarren kaletik Donostia Arraun eta lehen kaletik Larrun Kosta. Bueno, eta bidean beste txapeketa jada jokoan dugula, nahiz eta maitzear dauden infantilak, hor bigarre postuan honetan Santiago Tarrak taldeko bikotea, eta baita ere Donostia Arraun eta Larrun Kostako bikoteare amaitzean dute bere laena. Beste finala jokoan, haure mutilak, infantilak, lau eskuleko infantilak jokoan ditugula, lehen kaletik Santiago Tarrakeko laukotea, 1000 metro joko izango dituzte, Tomas Aguado Iglesias, Unai Martiarena Manjares, Marco Binegra eta Julen Carro. Bigarren kaletik Zarauztarrak, Ekin Goikoetxea, Enaitz Ridruejo, Aitor Agirre eta Telmo Elgero. Hirugarren kaletik Santiago Tarrak taldeko bigarren taldea, Marco Laguardia, Asier Fernández, Bruno Pérez eta Adrián Hernaz. Laugarren kaletik Oriotarrak, Aiur Beorlegi, Ekaitz Arruti, Asn Naye, Bitor Izagirre, eta bosgarren kaletik Zarauztarrak, Eneko Agirre Zabala, Jon Jurrita, Lucas Flores eta Odei Ikutza, eta izugarrizko lana, eta amaitzearen ditugu, eta kale hortatik hain zuzen ere hirugarren kale hortatik datozen arralriak, horren bai Deustoko, Santiago Tarrak taldeko arralariak horre nagusi izan den ditugu. Bigarren kaleko Zarauztarrak, hirugarren kaletik lehen kaleko Santiago Tarrak taldeka izan da, bigarren Santiago Tarrak taldea. Beraz, txapelketan Urrea eta Zilarra Irun aldea joanen da, lehen kaletik eta hirugarren kaletik sartu dira. Lehen eta hirugarren postua Oriotarrentzat izanen da. Hor segidan helmuga puntuan izango ditugu Oriotarrak. Laugarren postuan bosgarren kaletik Zarauztarrak, Zarauz A taldea eta B taldea ere bosgarren postuan izango dugula. Beraz, Santiago Tarrak A taldeko Tomas Aguado, Unai Martiarena, Marco Binegra eta Julen Carro, Euskadiko txapeldunak. Hau izan ditugu Euskadiko txapeldunak. Bueno, besta katz baten ere gaurkoan bai. Zein da bigarren txanda falta, eta bigarren txanda amaitu arte ezin izango jakin zein den txapelduna. Eta bigarren txanda, eta jokatuko da. Bigarren txanda. Ere infantil mutilak lau eskuleko bigarren finala. Lehen kaletik Orio, bigarren kaletik Hondarribia, hirugarren kaletik Deusto, Urkirola laugarren kaletik eta Hondarribia bosgarren kaletik. Lehen txanda amaitu da, balekoa bandute, eta lorrokatzen hasi dira bost ontziak bigarren txanda onta, mutilezko, infantil mailazko lau eskuleko finala. Bi txanda kontutan hartu beharko izango dira, denborak bi txanda hauetan txapelduna jakiteko. Beraz, Santiago Tarrako bikotea lan bikaina indute, baina itxaron beharko dute amaitzu arte hain zere bigarren txanda hau ia nork irabazi duen jakiteko.
jada lerrokatuta ditugu laguntzia, lehen kaletik genion Orio, Alex Barranco, Xabat Britander Roiz eta Mikel Barranco, Hondarribia bigarren kaletik, Markel Muñoz, Diame, Babakar, Bakatu Beñate, Goikoetxea eta Iker Jimeno, Deusto hirugarren kaletik Iker Urkizo, Sendoa Mendizabal, Unai Martinez eta Ekaiz Garro, laugarren kaletik Urkirolak, Asier Aranbarri, Markel Acuña, Victor Martin, Aitor Azumendi, eta Hondarribia bosgarren kalean Asier Ontoria, Beñat Bravo, Inigo Busto eta Oyer Muñoz. Hondarribia elkartea Asia da bigarren txanda hau, eta bueno, bigarren txanda hau ondoren jaingo dugu nork iraziko duen, bi txanda dira guztira, beraz bi txanda denboreik onena izango da txapelduna. Eta ikusten ematen duenez, behintzat, bosgarren kaletik doazen Hondarribitarrak sendo atea dira, baitare Oriotarrak, lehen kale hortatik. Beraz, bi ertzak, honetan ematen duenez, aurrea hartu dutela estropada estropa hasiera honan, tan. Lehen kaleak eta bosgarren kalea, hor Oriotarra ikusten ditugu, eta bere leia hortan bosgarren kalean doazen Hondarribitarrekiko, politia ematen du leia estua izango dugula, lehen eta bosgarren kale artean zertxoia atzeratuta, hirugarren postuan Deustoko Untzia, hirugarren postu hortan, laugarren postuan Urkirolak eta Hondarribi bek taldea ematen du bosgarren postuan dagoela txanda hontan. Hor hemen, kontrolanetan bi untzi hauek, Hondarribia eta Orio, hasiera nahiko potentea indute, bi untziak, eta agian lehen kale hortatik Oriotarrak nagusi izan ditzazkegu. Lehen kale hortan indarrean, hor datozti, Oriotarrak eta Santiagotarrak egin duenen denbora, eta, azkeneko da metrotakon sartu nahian, esan da lan erdiak eginda, eta lan erdiak egin ondoren, hor bi ertzak aurre hartu nahian, bai lehen kalea, da baita bosgarren kalea. Hemen ikusten ditugu Deustoko arraunlariak ere, hirugarren postu hortan, doazen arraunlariak, eta hor arraunea egiteko orduan pixkateren nekea somatzen hasia da, kosta egiten da pixkate arraun hori aurrea matea, eta Oriotarra eman lehen kale hortatik aurrea hartu nahian, eta aurrea egiten hor ditugu Oriotarrak bere lana egiten, eta egia esan oso gertu dituzte ere Hondarribitarrak bosgarren kale hortatik. Ardi, zeren eta alderik ez dago, lehen eta bosgarren kalen artean, agian honetan bosgarren kalean doazen Hondarribitarrak lehen postuan ikus ditzazkegu, baina bukar arte borroka izango du. Borroka handia, bi ontzi hauen artean, bosgarren kaletik doazen Hondarribitarrak eta lehen kaletik doazen Oriotarrak. Hor, irudia, politia gaina, haze amaiera, erritmoa igonaian, Hondarribitarrak, hor pixkata horratuta, Hondarribitarrak, eta emozioa badu bai, emozioa du, erritmoa igonaian oain, Oriotarrak igo ere, eta ea lortzen duten, edo ez, aurrera Hondarribitarren non aurretik ditugu, bosgarren kaletik Hondarribitarrak. Adi, amaitzarran baitute, beraien lana, eta bosgarren kale hortatik, Hondarribia, Orio, lehen kaletik, Hondarribia. Hondarribia izango du nagusi, bosgarren kaletik irabazte, eta hor da, Hondarribiak irabazi du, txanda hau, bigarren postuan Orio, hirugarren postuan Deusto izango du larik. Hor da, Deustoko Untzia. Amaitzear izango du Deustok bere lana. Hor datozti. Deustorrak hirugarren postua txanda hontan, eta txanda hau amaitu ondaren.
ja veteranoen unea dugu, eta aldi berean bueno, denborako ofiziala izaten ditugun, eta zuei saikapen bat eman jokatutako 3 txapelketa hauetan, jakien hasi, zein nola gelditu dien, bintzat lehen 3 postuak, hor datoz ere. Laugarren kaletik lana amaitu nahian Urkirolakeko Donostiarrak, eta bigarren kaletik Hondarribitarrak ere amaitu nahian beraien lana. Segidan beraz izango ditugu txapeldunen izenak, eta orain veteranoak jada lanean entitugu, eta hain zuzen ere lehenbazen gabeko lauko veteranoak hor lanean ditugularik, eta jada amaitzea beren lan. Arraiko horrerago, urreko txanda. Bro, estaría guapo. Estaría guapo. Estaría guapo, ¿no? Estaría guapo. ¡Vamos, no Darby! Qué complicado. Carro. Niño, tonto. Sería épico, ¿no? Sería épico. Pero ya nos la va a penar, que es el padre con nosotros. Pero ¿quieres que rompemos el móvil? Abre, en la puerta lateral. Abre, por favor, hay una chaqueta, me la tiras. Abre el lateral y te la encuentras. ¿Está cerrado? Está cerrado. Vale, no te preocupes. Vale. Bueno, hor ikusten ditugu, veteranoak arraunian, hasia dia beren lain egiten, eta genionen bezala, guazen, Euskadiko txapeldunak, infantil mailakon txapeldunak, zeintzuk izan diren, jada denbora ofizialak hemen baditugu, eta mutila infantilak, eskifistak, hor genionen bezala, Joel Elizea Galdaik, egin du denborarik onena, 4 minutu, 7 segundo eta 30 marrenen,
4 segundu gehiago inditu Deusto Arraunen taldeko Alain Benito, Xiker Aboritze Kaiko hirugarrena izan da, haintzenen 16 segundura, eta hau izan dira lehen hiru sailkatuak. Jon Martin Arrunekoa 38 segundura, 45 Eidan Garzia, Inar Arrillaga 48ra, 53ra, Unaz Bengotxea 55, Amers Azen 58ra, Jon Zabala eta Odei Eleijalde minututa 36 segundura. Mutilen bi eskuleko haintzen ere txapeldunak Donostia Arraun Lagunekeko Marcos Delamo eta Oier González izan ditugu. 17 segundura Lutxana taldeko Alejandro Hernández eta Mikel Reyero. 31era hirugarren postuan Ondarri taldeko Tasio Barbarin Alejandro Alkain. Laugarren postuan Ondarritarra izan ditugu ere Ignacio López eta Oier Iridoi 33 segundura, 53 segundura Bosko Pereña eta Oier Zilanen Santiago Tarrak taldekoak. Minututa 6ra Kaikuko Julen Guardia eta Jon Muñoz, Santiago Tarrak taldeko Oriol Gómez eta Andoni Tipan zazpigarren postuan minututa 12 segundura, minututa 12 segundu eta 82 eunenera, Zarauztarrak Erik Irureta Hoien eta Ekaitz Txorroka, Donostia Arraun Laguneko Oinatz Goenegenaga eta Eneko Ferrenta minututa 39 eta minututa 44 Larun taldeko Julen Lakaze eta Iban Etxeberria. Eta beste txapeldunak, haintzen ere, lau eskuleko mutiletan, Santiago Tarrakeko talde izan da, lehen postuan, 3 minutu, 57 segundu eta 76 iruneko, 8 segundura betaldea, Santiago Tarreko betaldea, eta txapelduna Thomas Aguado, Unai Martiarena, Marcos Vinegra eta Julen Karro izan ditugu, bigarren postuan Marco Laguardia, Asier Fernández, Bruno Pérez eta Adrián Hernández, eta Ondarri taldeko hirugarren postuan sailkatu dian Asier Ontoria, Beñat Bravo, Inigo Busto eta Oier Muñoz. 10 segundura sailkatu dira Orioa Arraun elkarteko laukotea Alex Barranco, Xabat Brit, Tander Roiz eta Mikel Barranco. 14 segundura, 41 batera, Deusto taldeko Iker Urquiza, Sendoa Mendizabal, Unai Martinez, Ekaitz Garro, Zarauztarrak seigarrenak izan dira, minututa 3ra, Eneko Agrezabala, Aitor Agirre, Santiago Floresta, Odei Ikutza, Urkiloa taldeko Asier Aranbarri, Manel Acuña, Víctor Martín eta Aitor Azurmendi minuta 18, minuta 25 Ondarritarrak dian Markel Muñoz, Diame Babakor eta Beñat Goikoetxa eta Iker Jimeno. 9. postua minuta 42 Zarauztar dien Eki Goikoetxea, Enaiz Ridruejo, Telmo Elgero eta Jon Jurrita eta Orio taldeko bigarren untzia margarren sekatua, minuta 54 Aiur Beorlegi, Ekaitz Arruti, Mailik Indoie eta Bitor Izagirre. Beraz, hauek izan ditugu txapeldunak eta bitartean hor ikusten ari garenak veteranoak dira. Eta ere, bi eskuleko veteranoak urunetan bukatu dutena beraleen lana, Raspaseko Inigo Martínez eta Eneko Banjoreken hor nagusi izan ditugula. Veteranoak txanda, veteranoak beraz bere lana egiten.
Sí, pero no estoy rayado de ir a esto, no ir a aquí. Estoy rayado de mis padres solamente porque no, pero a mí me quitaba. No voy a pasar el tren y trabajo Segundos de nuestra tanda. ¿En serio? Ahora mismo yo no sé. Está muy bueno. Cada salida media. Y de los 200. Bueno, más de fondo parecía. Sí, sí. Hay que ponerles mega medio con estabilizadores, ¿eh? Como los de Hawái. A tomar por culo de paralímpico, vamos. Segidan infantineskak izango ditugu leian, eskifistak, 1000 metro,
eta jada hor prestatzen eta irtera puntu hortan infantil mailako neskak bitxanda, maila hontan izango ditugu Euskadiko txapeketan, eta lehen txanda hortan hain zen ere, lehen kaletikan Donostia Arraun taldeko Uso Arizmendi Garzia, bigarren Santiagotarrak A taldeko Ane, matartean amaitzea dauden lana, bi eskuleko veteranak astear bai da, jokatzear izango dutelarik. Lauak lerrokatuta ikuste ditugu, eta, bueno, haizea pixka baretu du. Oain dela gutxi haizea pixka jotzezun, arazo bat orain ematen du, bueno, araz gutxiago dagoela, haize gutxiago dola, eta lehen txanda, infantil mailako lehen txanda honi, hasiera segidan emango zaiola. Eta kokatuta daude, lerrokatuta ere bai. Estropa veteranan amaitu da, eta ja, hasia da dute horik errikao bi ontziak erriatik dozen betera dira ematen du arazoak izan dela, eta ez da izan balekoa. Ez da izan balekoa, beraz itxaron beharko arazoren bate lehen txanda honi, infantil maila neskak, eskifistak arazoak, eta, bueno, ez da izan balekoa. Goiza nahiko badoa, dian bezala, estropada ugari, Euskadiko auki moikor txapeketa hontan, eskif mailan Joel Izeaga Oriotarra izan dugu txapelduna, bi eskuleko gizonezkoetan Arraun Lagunak taldeko Marcos del Amo eta Oier González txapeldunak izan ditugu, eta lau eskuleko proban Santiagotarrak A taldeko Tomas Aguado, Unai Martiarena, Marco Vinegra. Están los del 8 de delante, que están al lado, y al lado con la cabeza. Conozco tus debilidades con la canción. Con la canción. Eta lerrokatzen hasten dian, eta hasiera ematen zaion berriro, puntuko hartzekalde hortan ontzi asko non baduten beraien beroketa iteko eremu handia, eta hor beraien txandan zai. Lehen txanda honi, zirako hortan oso gogor eta indarrean ikusi dugu Urkirolak taldeko Amaiur ondoren beste bi hiru ontzi izango ditugu final hau jokatzeko. Atzekaldean izateko, eta eguzkia dugu, bandera txuria, adi, astear bai da. Hasia dute beraz, 20 segundu pasa ondoren, ia balekoa dugun, eta hasieratik ikusten dugunen bezala aldea handitzen, nabarmen bere nagusitasuna erakusten Donostiarra. Lehenen kaletik Donostia Arraun Laguneko Uso Arizmendi Garzia dugu, hirugarren kaletik gauzak argi, lehen txanda hontan, eta ikusi behar erreperak egiten duenen denbora, baleko izango txapeketa erazteko ez, zeren da, bigarren txanda bat jokatuko da ondoren maila hontan, eta Lutxanako taldeko Ane Franko oriatatzen dizkiona Amaiur Bakeritzak, eta oso sendo ikusten dugu Arraunean ondo Amaiurrek. Segide hor da, lan erdiak egitear, 500 metro falta egindako lana, beste 500 metro faltako zaizkio helmugaratzeko
Amaiurri. Ordoa. Horrikuz indarrean jogu eta hasiera mantzaio ere bigarren txandari, hasiera mantzaio, baina guazen honi, lehenengo amaitu ezagun lehen txanda hau, eta gero bigarren txanda ikusteko aukera izan dugu. Eta hor behian ikusten ditugu bigarren txandan jokan dauden beste 3 untziak jada berai lana hasi dute, bata beste atzetikan atzerapen pixka batekin bagoaz eta atzerapen horri bata bestean atzetik ditugu. Amaiur aspadia 500 metroetatik iragan duela, pasa duela eta gutxo gora bera une honetan 200 metro falta zaizkio estropada honi amaitzeko. Nabarmen hor lehen postu horretan. Hor bigarren txandan indarrean eta ere bere taldekia den Uxue Gomez saretu ikuste dugu, baina guazen lehenengo amaitzear txanda honekin eta segidan ere ikusteko aukeran geltzearik oriotar 2 untziak, Aizea Sancho eta infantil mailako eskifista lehen txanda hontan, azkereko txampa hontan, Amaiur hasieratik bakarrean egin duen lana eta bakarrean amaituko duen lana. Bigarren postuan Santiago Tarrak taldeko Ane Martin dator eta Amaiurrek segidan bukatuko du bere lana. Hor da Amaiur. Amaiurre bukatuko du bere lana, adi. Ja Amaiur, 53 egin duen lana. Ondoren bigarren postuan txanda honetan Ane Martin, Santiago Tarrak taldeko Ane Martin sartuko da. Hirugarren postuan Lutxana taldeko Ane Franco eta laugarren postuan Usoa Arizmendi Donostia Raun Laguneko taldekideanen arrolaria laugarren postuan txanda honetan sartuko dena. Bigarren txantan jokatzen ari da eta hor ikusten ari zareten bezala jokoan dugu. Bigarren txanda hortan lehen kaletik Uxue Gomez, Urkiolak taldeko Uxue Gomez ere indartsu ikusten dugu. Amaitza hartu bere lana ere lehen txanda hontan Uso Arizmendi eta bigarren hor da amaitu du eta bigarren txandan azpian ikusten aldu zuen bezala nagusi Uxue Gomez, Aizea Sancho Oriotarra ere hurbil duerari, baina hasiera izugarria egin du. Donostiarrak, ea indarrak irauten dizkion, noraino, behintzat, zeren da Oriotarra pixkanaka, hor gerturatzen hasia zaio, eta gerturatzen nahi zaion bezala, lehen postu horri ez du ematen aukerarik izango duenik aurreratzeko, baina naiz eta hasieran indartsu eta oso bizi atera den Donostiarra, aldeak handitu hasieran inditu, zabaldu hor aldea, baina hor estropada erditik aurrera Oriotarrak eutxe egin dio, naiz eta bi untzi hon daitezke, bi untziko aldeagon bata bestarekiko. Baina momentu batean ere gehiago aldea nabarmenagoa zen, eta bukaeran hori nekea saltzen danean, hor gauzake bukatu inbardia. Horra de, bukatzear beraien lana, eta kostata baina irabaziko du bai, azkeneko metra luz egiten ari zaizkio Urkiolak taldeko Uxue Gomezi, baina alata guztiz ere bigarren txanda hau irabaziko du eta segidan ikusiko du denborekiko ia nork irabazi duen txapelketa
4:43 hartu dizkiogu Amaiur Bakerizari. Lehen txanda hortan, bukaeran zemateko denbatea duen, ze denbora egiten duen segida jaingo du. Uxe Gomez Urkiolakeko arroaria, bukatzaru berara, berentzat, eta bigarrene postuan txandontan, aizea Santxorentzat izanen da. Aizea Santxo ere, beraz, final hau ere, jokatu da, eta ospatu da, eta ondoren beste bi serie izango ditugu, hain zen ere, bi eskuleko neskak, infantilak, bi serie, bi txanda bezan da, eta demorarik onena izango da txapetuna. Son más locos. Partido de X idiota. Jada lanean duku Arraun Elkarteko Nai Alvarez eta Rocío González, bigarren kaletik Lutxana taldeko Aize Eguzkitza eta Irati Eguzkitza, hirugarren kaletik Pasaido Ibaneko Iraie Kortajarena eta Nora Olloki, Kaiko Arraunako bigarren taldea laugarren kaletik Irati Guzman, Ainhoa Sarasua, Orio Tadarren Arraunean ditugularik. Ematen du lehen kalde hortatik, Kaikutarrak indarrean ditugula, baina segida, plan ondixo baten ikusteko aldi izango dugu nola datozen lehen txanda hontan lehen kale hortatik indarrean ikusi bai ditugu. Urkirolak taldekideak ere segarren kaletik hor ikustear ditugun bezala hor indarrean datozti Zaro Jauregi eta Helene Bakeriza bigarren txandarea hasiera emango zaio, une batetik bestera, eta bigarren txandare hasia da maila hontan eta denborarik onena izango dugu Euskadiko txapelduna. Haren Txaniz eta Sua Oisa ikusten ditugulari, azpian ikusten dituzuen irudiak izan den dira bigarren txandako hasiera hortan, eta bigarren kaletik Urkilako Zele Orbizu eta Libetxan ere indarrean hasi da, baita ere Oriotarrak ere, hor laugarren kaletik ere ogogor ikusten ditugula. Baina lehen txanda honei, zerlako amaiera ematen duten bai batak eta bai besteak, eta ematen duenez lehen txanda hontatik datozela, oso gertu Oriotarrak, oso gertu bosgarren kale hortatik, eta indarrean datozte Oriotarrak, errimo pixka tatxatu nahian, jakinda azken txampan sartuak daudela, baina ala eta guztiz ere, seigarren kaletik eharki eusten ari dira Donostiarrak, Urkirolak taldeko bikotea, seigarren kale hontatik eusten, eta nola ez, nahiz eta Oriotarrak arraunketan gora egin,
pixkanaka hurbiltzen, baina eusten adia eta nola, eta ere aldi berean oain igoen dute, arraunketa Donostiarrak, bixi datozti, hor Urkiolako bikotea eta beraientzako izan den txanda. Beraiek iragaziko dute txanda, ondoren Oriotarrak izan ditugulari. Beraz, 6. kale honetatik, lehen txanda hau irabazi dute, Donostiarrak Izaro Jauregi Moran eta lehen bakari zaituritza Oriotarrak bigarrenak izan dira, eta 3. postuan Lutxana taldeko bikote izan delarik, gunetan Kaikuko iristear daude. Barkatu ezen Kaiku ez baizik eta Pasaidon Ibaneko sartu dira, Pasaidoneko bikotea, eta ondoren horatozti, bigarren kaletik lehen kaletik Kaiku eta Kaikua, biontzia. Bueno, hor lehen txanda maitu da, eta Urkiolak taldeko bikotea nagusi izan dugularik, bigarren txanda hortan ikusen dezagun nola dauden gauza, zeren da lehen kaletik indarrean atardia, Hondarribitarrak ikusitzagun, baitare Urkiolako beste taldean, lehen kale hortatik Luzia, Sarasola eta Itxaso balerdi ditugu, Hondarribitarra, bigarren kaletik Zeria, Urbizu, Libe, Etxabe, Donostia Raun taldeko Nagore Ferbenta Maigi Sain 3. kaletik, Oriotar Agustina, Gallo eta Aroa Ira eta 4. kaletik, eta Herriluzeak etxoko Anek Oar Arteta eta Ayala López 5. kaletik. Bueno, indarrean datoztinak eta bigarren kaletik ere Urkirolak taldeko bikotea ikusten dugu, indarrean datoztila, baitare Oriotarrak ere, hor 3 eta argi ere Getxotarrak. Argi beraz, eta nahiko orekatuta dator bigarren txanda hau, bai bigarren kaletik Urkiolakeko bikotea, Hondarribitarra lehen kaletik eusten, eta Getxotarrak ez daudez oso urrun, ez dare Oriotarrak. Bueno, emozio pixka dugu bintzat, bukara hontan, bigarren txanda hontan, leheno izan dugu ere, aurreko txanda hortan, Urkiolak eta Orioko bi untzien artean, Hondarribitarra lehen kale hortatik erritmoa ahonditu nahian, eta Donostiara pixka gelditzen hasi denak, eta lehen kalea izan dezakegu. Hondarribitarrak nagusi baditugu lehen kale hortan. Hor da, Hondarribitarrak nagusi izango ditugu txanda hontan, bigarren postuan Urkiola, Hondarri ja sartu da, bereintzako txapelketa, ondoren Urkirolak, eta hor 3. postu hontarako azkenean Getxotarrak izango ditugu, eta ondoren bigarren txanda amaitu da, eta ondoren azpian ikusten dituzuen irudi hortan 4 eskuleko neska infantilak aritzen arraunean ditugu, 3 untzi guztira, bigarren kaletik Hondarribi Arraun elkarteko Anek Kalorrak, Aiuri Alberdi Ostolaza Leiri Aranburu, Epelde Lur, Zabaltza Mantzitsidor eta Lore Azkue Aranburu, eta 3. kaletik Oriotarrak, Ariane Gaztanezki Goikoetxea, Nora Hernandez Urkizu, Garazi Jaio Egia eta Ane Murumendiaraz Lopetegi, hor lanean dabitzan 3 untziak. 2, 3 eta 4 kaleak, eta bigarren kaletik Hondarribitarrak aurrea hartu dutela estropadari, ondoren Oriotarrak eta Zarauztarrak 3. postuan. Hasiera indartsua, Hondarribitarrak egin dutena, eta Oriotarrak eusten nahian hasiera horri. Hori guzti ditu Hondarribitarrak, 36 palaetan hartu dizkigu, baina Oriotarrak
laugarren kale hortatik, ematen du erritma pixkaten bizitu egin dutela horretarak, zere une honetan bizi-bizi, 38 pala hartu dizkiogu oriotarrei. Laugarren kale hortatik, ematen du aurrea hartzear daudela, eta hor eman jakinda azkeneko txampan sartuak daudela. Errima biziagoa oriotarrak dakartena, Hondarri bitarrak baino, eta animaia bat eta besteai entzuten duzuen bezala. Horroaz, azken txampan sartzen Hondarri bitarrak. Aldi bukatzar dute beraien lana, oriotarrak hor berriro ere erritma handitu nahian, baina ez dakiba ez dutez hastik izango Hondarri bitarrei irabazteko eta berauiek izango dira Hondarri biak irabaziko txapelketa. Segunduz kas bategatik, baina hor da, ja Hondarri bian, ja Orio, Hondarri bentzat beraz txapelketa, emakumezkoen lau eskuleko txapelketa Hondarri biantzat izan da. Bigarrena, hain zen ere, Ane Calvo, Amaia Zerretolaza, Male Martínez eta Nerea Zeberio. Bigarren postuan Orio eta amaitzea dute beraien lana, unontan Zarauztarrak hirugarren postuan. Beraz, Hondarri eta txapelketa, lau eskuleko txapelketa. Bueno, hau amaitu da eta ondoren azpian ikusten zuen hiru hortan, veteranoen 8koa jokoan izango delarik. No, porque iríais así, iríais así. Iríais así. ¿Cómo cojones bajas aquí, cabrón? Y mi vida. Irías, ¿te das la vuelta? Ah, pero si está muy lejos la escalera, estaba más pegada antes, ¿eh? Acércate, ¿eh? No, yo... Pero juveniles no tienen que caer. Estaba pensando en eso. Sí. Joder, mis vacaciones para ir a ver partidos. No, tú por favor, que agarra. Estaba pensando en eso.
Hey, vamos, chavales, que tiene que salir el patrón. Vamos. Venga. Si no, Manolín. Venga, no queda nada. No para nada. Bueno, hemen jarraitzen dugu, Legution jarraitzen dugu, eta bueno, hemen txapeta guendikan asko jataia, eta lehenen dominak eman aurretikan, hemen gurekin dugu Euskal Federazioko lehendakaria den Imanol Garmendia. Egunon. Egunon. Zer moduz? Ba, oraingo ondo, problemi gabe, ematen du egueraldia ona dala, osea que bueno, sin kajatu.
Aizea hasiera baten izan dugu pixkaten eta ordu da batzuk sortu izan dira, baina, bueno, eskerra baretu indala, ez da? Bai, bueno, behintzat mantendu egiten da, ez? Eta Mateson igual atzaldako Kaitzu, Alkuimogirreko arraunari ez da dikan, ez? Bai, bueno, saiatzen naiz, ez dakit arraunlaria naiz, baina arraunean ibiltzen naiz. Eta ikustear ez zenbate, ontzi zer nola doan asuntoa, guztia horrela ikustea poza ematen du. Bai, ni beti esaten duena, ni azkenen hemen izpilu bat ikusteet, ez? Ni orain dela, 16 urte hasi nintzen arraunean, eta iguala ikusten dut, ez? Jendia ilusioekin, eta zela Euskadiko txapelketara, eta beti berdina esaten dut, jo, eske, igual, si volviese atrás, baina ilusioa egit, hori ikustiak. Pentsatzen dut, Euskadi mailan, arraunetaz hitz egiteko orduan tostako arraunetaz hitz egiten da asko, eta Alkuimogirretaz oso gutxi hitz egiten da. Eta horri aurre egitea, horri buelta ematea, esan diteke ia ezin imposiblea dela, bakoitza bere esparru daka, bere mundu daka, eta kitxo, horrela utzi izakegu. Bueno, azken aldi honetan, igual ikustea da, berakada egon dela, ez? Alkuimogirrean, baina, gu hemen Euskadin, da netzako ere zaila da segundase kluentzako biak ustartzea, ez? Normalian, adibidez Burki hemen aurrean dakagoela, normalian bakarrik Alkuimogirrekoa egiten du, eta gero beste batzu adibidez hemen hori jo, edo ez dakit beste klub batzu, biak ustartzen dituztenak, ez? Eta, nintzaiako ni beti Alkuimogirrekoan nibildu izan du naiz. Gero, ja senior mailan gehiago ibili izan du naiz fijoan, baina ni beti gehi noi dakat, ez? Egia esan, maila txikitan, infantil, kadete mailan, juvenil mailan, Alkuimogirrean jende biltzen da, baina ja senior maila iriste garen hori tosta mundura juten da jendea, eta Alkuimogirre mundua, zaila izan den da mantentzea senior mailan. Bai, hori da, azkenean ikusi besteik ez dakau, ez? Gaur adibidez senior mutiletan uste eta 15 bote bakarri daudela, eta bihar Euskadiko txapelketa daukagu Donostian, da ikusi besteik ez dago ze partaidetza dagoen, ez? Aldeatuta, ikiston diferentzia dago, eta, oire bai normal, ze, mediotan eta dana gehiago ikusten da, portatzen gehiago ematzea zailo auki fijoa, eta, oso zaila konpititzea horrekin. Orduan Imanol Garmendia, bere erronka zein da, zerri ematen dio garrantzia lehendakari bezala, ikusiak gauzak dauden bezala, zerako arazo ditugu ere bai bere dara egiteko, zeren da, horrelako esparru bat, esparru bat izateko Euskadi mailan oso leku gutxitan dago horrelako arraunketa bat egiteko, ez da? Hoi da, hoire argi dakau, hau da leku bakarra, ondo egiteko, txapelketa bat, eta hon mantentzia, eta, leheno esan dezuna, ez? Kontentu nago, ez? Azkenen, lan gehiena klubena da, hori argi dago, baina, gure federazioetatik lagundu inberdu, alik eta erresen egiten gauzak, ez? Nola zu arrolari izan zara, eta lehendakari bezala, beste mundu bada, ez da? Guztiz diferentia, ez? Azkenean ni leheno beste arraunli batekin konpetitzen nun, eta hemen batzutan horra bat, hemen, bakuitzan gure gauzak edazkago, onatela txarrak, eta, horre toreo egin behar da. Nik uste uretako askuzak guztoko duzuela lehorrekoa baino. Bai, sufrituagoa fizikoki, baina igual mentalki hau sufrituagoa da. Disfrutatu ezazu garko honetaz, eta bihar, egun politia izango dugu bai, Donostian, horre treniru txapeketa, Euskadiko treniru txapeketa, eta, aspaldiko parte, Donostian ospatuko den txapeketa. Iruan izan zen azkeneko txapelketa, orduan 21 urte pasata gero, aber sorte pixkatek hau. Osondo, Imanol, segitzazu, disfrutatzen. Osondo, eskerrik asko. Imanolekin hitzaiten egiten bitartean, hemen beste estopa politxa ikusteko aukera izanten aritzatena, neska kadetiak, 8koa, politxa eta azaleia. Hor bere lehen kaldertetik,
Hondarribia entzako izango da txapelketa. Ordoa. Ja, Hondarribia, ondoren Orio seikatuko da, bigarren postu kontutan hartzekoa beraz, beraiek egindako lana. Nora Pezetxean, Marina Lorenzo, Ian Erretolaza, Zara Rodríguez, Paula Munarriz, Elsebal, Irene Ortega, Saioa Itxarrandieta eta Lemazen lanetan Iker Kolas, txapeldunak, azpi txapeldunak horietarrak, Mireia Torres, Amane Basurto, Marina Gaztaina, Azpi, Maitana Otaegi, Jare Milares, Irati Oleizola, Naia Uranga eta Helene Urrestila, Mikel Barranko Lemazain bezala, eta hirugarren postuan saikatu dien Urkiolak taldeko, Oian Esalaberria, Aiuri Gorriti, Magin Murua, Aizpea Goia, Alibiru beraz, txapeldunak, Hondarribitarrak, emakumezkoen 8 ontzian. Ondoren, emakumezko kadeteak jokoan ditugula, 4 eskuleko kadeteak, jada Arraunian, eta hor bixi-bixi, lehen kaletik Urkiola, bigarren kaletik Kaiku eta hirugarren kaletik Donosti Arraun lagunak lanean ditugularik. Lehen kaletik Urkiolak Leire Malmierka, Judith Mejia, Udan Existiaga eta Kimberly Alvarez, bigarren kaletik Aizen López, Arrate Marzo, Nora Tejedo eta Garazi Aboitiz, eta hirugarren kaletik Aitana San Juan, Iraia Azkarate, Aimara Jauregi eta Ur Aizea Loizaga Donostia Arraun laguneko neskak. Eta ikus dezakegun bezala, laugarren kale honetatik nagusi datoztenak Arrauneko neskak, barkatu hirugarren kale honetatik Donostia Arraun laguneko neskak nagusi, eta hor indarrean datoztenak. Ordoa, animoak bata eta bestari emanez, eta beste txapeldun bat izango du, aldea nabarmena da Donostia Arraun laguneko neskak, emakumezko kadeten 4 eskuleko, hain zuzen ere neskak irabaziko dute txapelketa, Euskadiko txapelketa. Ondoren Kaikuko neskak eta amaitzear Urkiolakeko neskak lehen kale hortatik. Bestalde, jada Arraunean ditugu, oik ere Arraunean ditugu, azpian irudian ikusi al izaten duzuen bezala. Ordoa, Donostia Arraun txapeldun, emakumezkoen 4 eskuleko proban, ondoren bigarren postuan saketu dira Kaikuko neskak, eta lehen kaletik Urkiolak iristen hirugarren postu horretan. Arraunean genien bezala, Lemazen gabeko 4 mutilen kadeteak, lehen kaletik Kaiku, bigarren kaletik Txoarri Luzea, hirugarren kaletik Hondarribia eta laugarren kaletik Orio doaz, dan ikusten zuen bezala, eta beko partean hor ari dianak hain zen ere kadete mutilak ditugu. Kadete mutilak 4 Lemazen gabeko ontzia, Arraunean, ematen du bera lana egiten, eta Hondarribitarrak hirugarren kale hortek nabarmen orain, argi eta garbi ikusten ditugu, nabarmen Hondarribitarrak eta txapelketa beraientzat izango ja. Oian Zeberio, Manes Larretxea, Termo Gaztelumendi eta Eki Sistiaga lehen postu hortan, eta txapelketa beraientzat. Irudian ikusi ahal izaten duzen bezala, erritmoa mantenduz,
aldea nabarmen da, bigarren salkatua den Getxorekiko, hirugar bukatu dute, beralen lana Ondarri bitarrak, irudia ikusten goitikan ikusten dien irudi hortan, amaitzar ere harri luzeak Getxo. Eta ondoren laugarren postuan Keikutarrak. Hor da, Orio, bukatute. Hoidia, zale, autobusa, remolkeak, ontziak, guzti hori dena. Genien bezala, 50 bat estropa inguru. Pentsazazue, zenbat remolke eta zenbat ontzi ekarri behar izan dien legutiraino Euskadiko txapeketa jokatu ahal izateko. Lemazainiko gabeko lauko guntze kaete maila mutikoak, eta ondoren kaete mutilak bi seri izango ditugu, bi txanda, eta ondoren lehen txandari hasiera emango zaio. Bueno, hasia da beste txapeketa, genime da, serie kaete mailako mutilak, lehenengo txanda hortan, guztia bitxanda izango dira, eta baita ere beste txapeldun batzuk ere aipatu beharko ditugu, adibidez infantil mailako eskifista Aimaior bakari izan dugu txapelduna, 16 segundu atraizko bigarren sekatua izan den Ane Martin Santiago Tarrako taldekoari, eta hirugarren postu izan den Franco, 36 segundu. Eta bestalde urkirolak ere infantilezko bi eskuleko ontzia, ahuntzia urkirolak txapelduna izan dugu, Izaro Jauregi eta Lene Bakeriza, 2 segundu atreizkio Oriotko Malen Etxaniz eta Xua Osari, eta Ondarri bitarrak hirugarren postuan izan dira, 7 segundura egin zen Luzia Sarasola eta Itxaso Balerdi. Bueno, jokoan dugu beraz beste txapelketa bat, genion bezala. Kaete mailan, bi eskul, 1500 metro, kaeteek egin behar duten lana, eta egiten ari diren lana. Lehen kale hortatik Julen García, Iker Kolina urkirolak taldekoak, Lutxana Kontzia bigarren kaletik, Ordoa Zioritzen Rodríguez, Marque González, hirugarren kaletik Ondarri bitarrak Julen Casares eta Ane Ribes, laugarren kaletik Santiago Tarrataldeko Naien Fernández eta Aimar Etxebeste, Sebastián Arrizabalaga Sierre Amunarriz, bosgarren kaletik Ondarri bitarrak, eta Mikel Pesqueira eta Alex Pablos Donostia Raun Laguneko ontziaz, horre 6. kale hortatik. Eta ikus ezagun, nola doan estropada hau, non lehen postu hortan, bueno, Ondarri bitarrak, horre ikusten ditugularik, baita bere arraunean ondo, eta aldi berean ere Santiago Tarrakeko laugarren kale hortatikan ere neko ongi ikusten ditugula 1500 metroko lana inbarko. Eta ematen du Santiago Tarrakeko ontziare horra otorrela bisi-bisi. Baina bueno, laugarren kale hortatik arraunean ondo,
36 paladatan ikusten ditugula, Nayef Fernandez eta Aimar Etxebeste. Hemen Urkirolakeko lehen kale hortatik ere, Julen García eta Iker Kolina. Kontrol lanetan ematen du Santiago Tarreko bikotea. Eta une honetan hasia dena bigarren txanda izan da. Maila berdinean. Hor ikusten dezakegu Santiago Tarreko untzia nabarmen, lehen postu horretan, bigarren postuan Urkirolak eta atzeratuta beste 4 ontziak. Arindu nahian, eta behian ikusten dituzuen irudi horietan, bigarren txandako finala da. Bigarren txanda, maila berdinean, kadete mutila, bi eskuleko ontziak. Eta laugarren kaletik nagusi ikusten ditugu Nayef Fernandez eta Aimar Etxebeste. Eta Santiago Tarrako bikotea ia bi ontziko alde ateratzen dizkio lehen kaletik doan Urkirolakeko bikotari. Irabaztear beraz, Nayef Fernandez Alonso eta Aimar Etxebeste laugarren kale horteatik lehen txandau. Atzean, bigarren postuan, Urkirolakeko bikotea, Julen García Miranda eta Iker Kolina. Ikus ezarun amaitu ingouten lana, Santiago Tarreko bikotea, indarrean genion bezala, amaitu dute beraien lana, eta hirugarren posturako badaule hemen. Bai, mintzenen Donostiarra lagunak, pixkateratu da, baina Hondarribiko bigarren taldea eta lehen taldeko arteko lehia nork irabazi, bigarren taldea, 5. kalekoak irabaziko du, hirugarren postua, eta Hondarribiko lehenen ontzia, laugarren Donostiarra 5. eta Lutxanakako bikotea hor txanda hontan. Lehen txanda bukatu, eta bigarren txanda jokoan da genionen bezala, eta bigarren txanda hortan lehen kaletik Pasaido Nibane Kostape A, Hugo Collar, Iker Rojas Bárbara, bigarren kaletik Larrun Kosta, Pierre Ibarburu eta Paul Dupont, hirugarren kaletik Urkirolak A, Iñaki Goia, Caridad eta Inigo Goenaga Gabirondo, laugarren kaletik Santiago Tarrak B, Juan Markel Ferreira Urko Puy Bernal, 5. kalen Donostiarra lagunak A, Luka San Azianen Zenzo eta Telmo Aramburu eta Orioko Arraunari Jokin Garmendia. Horretoz, beraz, bi eskuleko ontziak behianeko beko iruditan ikusten zuen beste finala ere jokoan, kadete mailako bi lemazen gabeko kadete mailako mutilak ere bekaldean, baina goikaldean ikusten ditun bezala, horre hirugarren kaletik Urkirolakeko arraunlariak nagusi ematen du, datozela hirugarren kale hortatik zertxo bait atzera xoago laugarren kaletik Santiago Tarrak kaleko bikotea, eta horietarrak ere ez daude zurrun laugarren 6. kale hortatik. Baina hor Urkirolakeko ontzia sendo datorrena. Donostiarra ere bere lana egiten.
Gipuzkoak bigarren kaletik lehen postuan, bigarren postuan bosgarren kaleko Donostia Arraunen Lagunak, gelatuko dira, eta hirugarren postuan Urki hirugarren postu hortan, Pasaidon laugarrena izango da, Santiago Tarrak B. Ondoren eta azkeneko postuan hiru estropadaia jokatuak izan dirala goiz parte honetan. Eta ikusten duzuenen bezala, bata bestean atzetik botatzen ari dena. Eskifistak ere martxan ditugu, horre bi txanda izan ditugu, baina erdibidean datoztenak bi ontzi, bi lemazein gabeko biko kadete mutilen ikusten ditugunak, hain zen ere irudietan eskifistak. Eta hor Julen Iriondo Arribas, Urkirolakeko eskifista ikusten duguna. Txapeketa bi ontzi besteik ez, hor Getxoko Arriluzat taldeko Luken Sanzaraz Moral eta Santiago Tarra taldeko. Beraz, hemen txapeketarik eza jokatu. Guazen eskifistarekin. Eta eskifistak genionen bezala, jokoan da Markel González Fernández, Julen Iriondo Arribas bigarren kaletik, Arkoteko Boris Kuznetsov Materova, Xavier Buzarraga eta Martxel Uribarri Oriotarra bosgarren kaletik. Aizea pixkat, hor goizpartean hasieran aize pixkat izan dugu, nabarmen, oain zertxo bega dago, ez da hain handia Urkirolakeko Julen Iriondori. Oro Martxel Uribarri, Oriotarra, 1500 metro egin behar dituztenak. Beraien lanean berriz, beraz, eskifista. Behian ikusten duguna ere, bigarren txanda hasia da, hor beste lau hor dugularik, lanean ditugularik. Casi bonito. Bonito. Bueno, da igual. ¿Quién ha llegado primero? La regata no se gana en la salida. Gana aquí. No, relaja. Tranquilo, esperar primero. Que no es un coche. Eskifistak arraunean ditugula, hor genion kadete mailako bi eskuleko txapketortan, bi txanda izan ditugula, eta bi txanda kontutan hartutako denborak ondoren. Pierre Ibarburu eta Paul Dupont egin duten denbora, 5 minutu, 57 segundu eta 27 eunen. 9 segundura, bigarren postuan, Donostia Arraun Laguneko, Martin Luka San Nazia Zeno eta Telmo Aramuru. Eta hirugarren postuan, Santiago Tarrak taldeko Naier Fernández eta Aimar Etxebeste 13 segundura saikatu dilari. Ondoren Urkirolako Iñaki Goia eta Inigo Goenaga, 15 segundura, 20 segundura ere Urkirolako Julen Garzia eta Iker Kolina, 35 segundura Pasaidon Ibane, 25 segundura, 46 Ondarribi taldeko Sebastián Zabala eta Sierra Munarriz, Ondarribi Arraun Elkarteko bigarren untzia 47 segundura, Julen Casares eta Ane Ribes, Donostia Arraun Lagunak 10. Mikel Pesquera eta Alex Paulos 48 minuta 4 segundura. Bueno, bitartean, hor, ikusten dugu, lehen txandan jokoan ari dela, kadete maila mutilak, nabarmen, Julen Iriondo, kale hontatik, kadete maila eskifista, bigarren kale hortatik, lehen txanda hontan, nabarmen, lehen postu hortan, bigarren postuan datorrena, haintzen ere, Martxel Uribarri dugulari. Oita malau, palatan hor, 1500 metro, bere lanak amaitzear, Donostiarra, eta hor ikusi zaio, eman azkeneko palada, eta
eta luz egiten zaio, baina ordu, helmuga. Hor da Donostiarra, Julen Iriondo, lehen txandako irabazlea. Ikusi beharko bigarren txandarekiko zer nolako aldea dauden ez denborak egiten diran. Bigarren postuan, sartzear Oriotarra, Martxel Uribuna, arazorik izatea, Oriotarra. Ja, amaitu berlana. Ondoren, Santiago Tarrak taldeko Markel González hirugarrena izango da. Eta atzetikaen jada ikusten ditugu. Badatoztila bigarren txandan aritzen ari diren arraunlariak oso gertu dutela helmuga puntua. Bukatu Santiago Tarrak taldekoa eta arkoteko arraunlaria den Boris Kuznetsov amaitu du ere bere lana. Ikus dezagun atzetikan oso bisi-bisiatoz Santiago Tarrak eta getxo ordezkari. Ematen du Santiago Tarrakeko ordezkaria horretik etorri daitekela, einze Alain García, baina bueno, ikus dezagun. Eskifistak, nola bukatzen duten, baina bisi-bisi indarrian. Baita ere Urkioeko arrolaria, ikus dezagun. Nor baino nor. Laugarren kale hontatik Urkioeko arrolaria izan diteke lehenengoa, ikus dezagun. Ez, azkenean sortu intzaio, hain zen Lutxanakoa, eta lerriñak, bie bukatu dutelari. Lerriñak, eta nik uste laugarren kale hortetik Adrian Txoidik irabazidula bigarren txandau. Gero, zenbak ikusi, eta batu behar, a ber. Ba ez bigarren txanda, bigarren kaletik joan den Ekain Kastilera ematen du, o bakatu lehentatik joan den Alan García izan dela irabazlea txanda honetan. Bueno, aher denbora zer esaten duten eta bi txanda kontutan hartuta, nor izanen dugu Euskadiko txapelduna. Lutxanako arraunlari guain bukatzen raidana, Ekain Kastilera ja bukatzen ari den bere lan hori. Eta bitartean atzetik handatozena, lemazen duten lauko kadete mutilak, hiru ontzi eta Hondarribia eta Urkirolaken arteko leia. Lehen kalea eta hirugarren kalea. Hor ikusten ditugu Urkirolakeko Mikel López, Unas Espinosa, Adrián Medina, Iker Sánchez eta lemazen lanetan Erik Entejada, bat hiru bat. Ikus ezagun, nork irabazten duen txapeketa, kasu honetan lauko kadete mailako txapeketa honetan. Bisi-bisi lemazein duen lauko hau. Adi, amaitzar da bai dago, eta lehen kaletik Hondarribia izango du garraile. Hondarribia amaitzar du eta txapelketa Hondarribira joan da. Ja Hondarribia, ja Urkirola, Iker Kolas, Euskadiko txapelduna. Eta hori ikusten lerriñak, 8 arraunlariak eta ondoren Larrun Kostako ontzia amaitzear du bere lana. Txapelduna beraz Hondarribitarrak. Ordaz Larrunekoak amaitzear dute bere lana. Eta eskifistak, kadete mailako mutilen arteko eskifistak, zein izan den irabaztea, zein izan den Euskadiko txapelduna. Ondorengo estropada, bi ontzi Oriotarrak ditugu, jogan izango ditugunak, neskak, lemazen gabeko laukoa, eta bueno, bi ontzi Oriotar besteik ez, jokoan arituko dianak.
Dale proa. ¡Coche! Han hecho subir a los inspectores ya. Lo he escuchado. Y iba a decir la subida y te he dicho, no, vamos a hacer subida al medio. Yo también iba a hacer. Vale. He pensado que he dicho, vamos a apretar al final y después. No hay que hacer en plan 10 en los 500, pasar y luego seguimos hasta los 350, 400 y le damos. Hemos subido. Vale. ¿Pasa agua, Miquel, o no hay? Sí, hay. Arriba. ¿Cómo se regata? Oye, el altavoz como ayuda, Sí. Yo he tenido que hablar tanto y he podido dar. Bueno, hor arraunian ikusten ditugu kadete neskak eta horioko bi ontzi jokatzen ari dira txapeketa hau lemazain gabeko lauko ontzia eta hemen ditugu ere denbora ofiziala jokatu dien azkeneko bi txapeketetan kadete mutilen eskifista Santiago Tarrak taldeko Alain García izan da txapelduna 7 minutu segundu bat eta 11 bigarren postuan 36 egunenera gelditu da Adrián Txoidi Rodríguez genien bezala oso estua, oso izugarri izan da leia bi hauen artean eta 36 egunenen gatiz irundarrak irabazi du hirugarren postuan Julen Iriondo Arribasa 33 segundura Lutxana taldeko Ekain Kastinera bosgarrena izan da minutu bat eta segundu batera. Santiago Tarrak taldeko Markel González seigarrena, saikatu da minutu eta bostera, eta minutu bat eta 21 segundu. Eta kadete lauk lemazaineko kadetetan genien bezala ondarri irabazitu, indako denbora 5 minutu, 50 segundu eta 79 segundu, 7 segunduko aldeata izkio urkiroleko taldeari eta 30 ari diren txapeldunak, hemen, Legution, jokatzi den, ari den Euskadiko txapeketa ugari, desente eta dominak ere, pixkanaka ematen hasiko dianak, eta badaude hor arazoa, arazoak komunartekan, arazoa, non batzuk aldaketak egin behar dituzte, gehien lemazaineko historietan, eta, infantilak 1000 metro jokatzen dituzte, kadetiak eta infantilak eta veteranoak 1000 metro, kadetiak 1500 eta senior mailakoak 2000 metro, eta irtera puntuak pixkanaka atzeratzen joaten dira, eta horrek ere, batartetxo bat ematen du dena antolatzeko. Neskak egia amaitzar dute beraien lana horietarren arteko hor lehiak eta hortan, lau lemazain gabeko lauko hortan, eta bigarren kaletik, lehen kaletik da zen ontzia, Jare Milares, Irati Eloizola, Nuria Uranga eta Helen Urrestila txapeketa irabaziko dute, eta bigarrena seikatu da, bigarren ontzia, non Mireia Torres, Aitana Otaegi, Marina Gaztainezpi eta Amane Basurto. Ez bakarri lemazaina, baita ere arrolari batzuk ere aldatu egiten beraien ontziak eta bikoa, laukoan,
batzuk bikoiztu egiten dute beraien lan. Amaitu dute, horitar bat taldea eta bigarren taldea ere. Beraz, beraintzatko txapela. Ondoren, kadete mailako, neskak, bi eskuleko finala, bi txanda izango ditugula, eta hor ikusten ditugu jada leian, eta lehen txanda hontan, lau ontzi, lehen kaletik Pasai Donibaneko estape B taldeko Olaia Etxaide Eider Beraz ategi ontzia, bigarren kaletik Pasai Donibaneko estape A, Leire Erzibengoa Arixe Kalbo, hirugarren kaletik Irune Roldan Irati Loiarte Urkirolak taldeko bikotea, eta Donosti Arraun Laguneko bikotea, Magi Azpiroz eta Aitana San Juan, hor laugarren kaletik doazenak bikotea. Lehen txandau hasia da, bi txandau guztira, emakumezkoen kadete maileko bi eskuleko txapelketa hontan. Eta, bueno, ematen duenez lehen kaletik doazen pasaitarrak nabarmenen ditugula lehen postu horretan. Bostometroia da jokatu 1000 metroia jokatu dituztela, 500 metro falta zaie amaitzeko pasaitarrei lehen kale hortek doazen pasaitarrak. Bueno, pixkanaka, goiza badoa, eta pixkanaka, bakoitza bere lana egiten ari dena, non bitxanda genionen bezala, lehen kale hortikan, bueno, pasaitarrak ere bizi datozena, laugarren kaletik datozen Donosti Arraun Laguneko neskak hor bigarren postuan, eta baita ere Urkirolako nahiko gertu kontrolatzen eta dominatzen txapelketa hau. Anola gainea, nola lehen kale hortik Olaia Etxaide eta Eider Berastegi. Bigarren postuan Urkirola dator, hirugarren postuan Pasai Donibaneko estapea, eta Donosti Arraun Lagunak laugarren kale hortatik atxasio. Gutxi falta zaie beraien lana amaitzeko. Hogeita 18 pala hartu izkigu pasaitarrek. Bukatzea dute, atzean ere nahiz eta arrima bizitu nahian Urkirolako neskak, ikusten daian ekeaia hor nabaria dela, eta kosta egite zaila ere arraun hori pasatzea. Bukartzea, beraz, pasaitarrak beraia horretik. Olaia Etxaide eta Eider Berastegi, ja, amaitu dute beraien lana, ondoren Urkirolakeko garraren dute beraien lana. Eta atzetik bigarren txandakoa datozi. Hor da, ja, amaitu dute Urkirolako neskak, Pasai Donibaneko bigarren ontzia, bigarren kaletik ere amaitzea hartu bere lana. Eta atzean gelditzen dana, hor da, pasaitarrak, ja, bukatu dute, eta ondoren Donosti Arraun Laguneko nezaie amaitzeko beraien lana, asko gutxio, eta hor lehen kaletik Hondarribia, Kone neska Lidia Eskudero eta Elaia Kalbo, bigarren kaletik Orioko neska Kutxu Olaskoaga eta Dana Zero, hirugarren kaletik Urkirolak Intzalitzazu eta Malen Galarraga, eta laugarren kaletik Donosti Arraun Laguneko Ainara Jaure kaletik Intzalitzazu eta Malen Galarraga aurretik datozela. Bukatu, lehen txandan bukatute, baina eta bigarren txandan maitzear oso gertu. Azkeneko txampan gelditu da Urkirolako ontzia. Adi, geldi, ez dakit aizearen eragina zeratik,
baina hirugarren kale hortatik momentu batean Arraunekin arazak izan dituzte. Eta bitartean, eta nola ez, bizitasun eta emozio pixkat emanez. Berriro, ordaz, Urkiroeko neskak, azkeneko txamparri, 41 pala hartu izkiogu. Urkiroeko neskei, Oriotarrak ontziba baino gutxioko atzetikan eta lehen kaletik Hondarribia horiari ordaz Urkiroeko neskak txanda irabazi eta argi bigarren posturako. Txanda hontan, argi bigarren posturako. Ja, Urkiorak eta bigarren postua, ja, nik uste bigarren postua Hondarribia eta hirugarren Orio gelditu dela. Hoi urte zain nahi, eta laugarren postuan sartuko dana Donosti Arraun Lagunak izango da. Haze bukaera eman dioten estropadari, hiru untzi hauek emozio bai, eta nostuan lehen kalea, gehi gizateak ez da, Hondarribia, Orio Hondarribia, esatuten epaiak. Den baitugunean, ikusiko txanda honetan nola egituen bigarren da hirugarren. Eta gehien batuz bi txandak, eta orduan jaingo dugu zein den txapelduna. Sei neska ditugularik, hor lehen kaletik Maialen Zapiain, Santiago Tarrak taldeko Maialen Zapiain, Lutxana taldeko bigarren kaletik June Urriz, Kaiku Arralari jarri ditu, 4-5 garren kaletik Naia Colmenar, Maio Laskoaga eta Kenia Bermúdez. Eta ikus dezagun nor datorren dominatzen, ematen du Pasai Donibane Kostapeko Naia Colmenar, nabarmen laugarren kale hortatik datorrela dominatzen. Bueno, egia esan lehia pasaitarren artean dugula. 3 pasaitarrak lehen 3 postuetan ikusten ditugulari. 3. kale hortatikan Mikele Agüero hor Arraunean ikusten dugula. Eta hori izan daiteke hor datorrena. 3. kale hortatikan. Bizi, sendo, eta 3. kalean datorren Mikel Agüero dominatzen, ondoren 2 pasaitarro, Mikel Agüero, Keikutarra, lehen postu horretan, nabarmen, bigarrena Naia Colmenar, ikusten duzuen bezala, behar ritmoa, eta ongi eta dominatzen ari dena txapelketa hau. Beharentzat izango da, txapela Keikutarrarentzat, postuan pasaitar den Naia Colmenar, eta brontzezko domina beste pasaitar batentzat, irister dan Magi Olaskoagarentzat brontzezko domina. Lerri laugarren postuan Maialen Zapiain, eta atzago 5. posturako Kenia Bermúdez dator, eta 6. posturako June Urriz Lutxana taldekoa. Eta beste txapeldun berri bat, Kaikuko Mikele Agüero, kaete maila eskifista, bera txapelduna. Lemazain duten lauko kadete neskak Arraunean ditugularik, 4 ontzi jokoan, eta 4 ontzi bere lanean daudenak, lehen kaletik Urkirolak, Oianes Alaberria, Juri Gorriti, Aizpea Goia, Amaia Mazias eta Lene Bakeriza Lemazei lanetan. 2. kaletik Hondarribitarrak, 3. kaletik Nora Pezetxea, Paula Munarriz, Zara Rodríguez, Marina Lorenzo eta Inaxio López Lemazei lanetan, eta Larrun Kostako Aizare neskak, 4. kaletik Maiane González, Elaia Boulanger, Eneka Etxebeste, Mila Ordoki eta Joana González. Hoi ditu beraz Arraunean une honetan.
Paper hartan ginen behiratzen, eta esan dugu, lehene bakeriza urkirolakeko lemazain bezala iturriza, lehen hori irabazi du, arraunian, lehene bakeriza, infantila da bea, bi eskuleko txapelketa irazi du Euskarriko mailan, eta bain lemazain bezala ikusten dugu hor urkiroleko untzian. Bere lana egiten, nola ez ba? Bueno, eta ematen duenez, beraiek ari dira txanda hau, lehen kale hortatik, ari dira dominatzen, hor ikusten ditugu neskak arruliza getxokoak ditugu. Ikus ezagun. Hondarribia eta Larrun ere ez daude oso urrutieta. Bueno, neskak hor ikusten ditugu arraunean y bueno, pues más protagonistas que están pasando por aquí, pues mítico del mundo. ¿Yo bien y vos? Bien, aquí, disfrutando otro día de remo, ya sabes, que nos apuntamos a todo. Bueno, ya que eres un experto de todo esto, que tú estás remando, ¿cómo está para remar hoy Legutiano? Porque Legutiano tiene mucha... Si parece que es un embalse, aquí no se mueve nada, aquí se mueven muchas cosas. Aquí de embalse tiene poco, me parece a mí. La verdad es que hoy el campo está bastante difícil. Ha venido un poco viento norte y cuando se pone viento norte se levanta olilla. Y ahora parece que el viento ha ido un poco menos, pero las primeras tandas han sido terribles. Justo en la salida se montaba la ola y decía, sí, parece que vamos a hundir. Pero bueno, oye, eso es el remo, ¿no? Hay que adaptarse a todas las condiciones que vienen. A mí la verdad es que me gusta esto, que vengo de la trainera. Eso Yo es. No soy experto en Eso banco es. móvil, pero bueno, me gustaría un poquito más de ola. A ver si... ¿Te has visto tú en el agua? Pues nos hemos visto bien, pero hemos ganado la regata, pero ya sabes, con los handicaps nos han pasado dos. En menos de un segundo, 3 botes. Y dices, cago en la leche, si hubiese presentado esta palada de aquí, de allá. Pero bueno, contentos con el trabajo realizado. Hay que ir sumando kilómetros poco a poco. Yo llevo poco tiempo en el banco móvil y experiencia positiva, así que a seguir preparando y a ver si en el estatal tenemos un poquito más de suerte. Bueno, estatal, ¿cuándo? Tenemos el finales de mes, ¿no? En julio, primer fin de semana de julio. Creo que es 6, 7 y 8. Bañolas. 5, 6 y 7 en Bañolas. Allí sí que, aquello sí es más embalse, es más pantano que Sí, está más platito. Y bueno, a dar los últimos ajustes, los coletazos finales para ver si nos podemos llevar el gato al agua. Bueno, tú que me estás comentando que tú no vienes de Banco Móvil, ¿cómo estás viendo todo lo que está pasando hoy por la mañana por aquí en Legutiano? La verdad es que da gusto ver el ambiente. En el ambiente de Banco Móvil yo por lo menos lo disfruto mucho más. En trainera parece que es todo un secretismo, Sí, ¿no? no te puedes acercar al bote del otro porque parece que te van a cuchillar tanto secretismo. Y la verdad es que, pues eso, sí que me gustaría que cada vez haya un poco más de participantes, ¿no?
veo que cada vez va menos el nivel Lo veo complicado, de participación. Sí, la gente se Del está mundo donde centrando, vienes, lo veo complicado. se están centrando mucho más todos los clubes en la trainera y es una pena porque la chavalería, si solo hace banco fijo, van a hacer 4 regatas. Lo bonito es que el banco móvil te puede dar, y el verano, cuando está el buen tiempo, todo, hay muchas más regatas, y creo que para los chavalillos es mucho más positivo que puedan participar también en banco móvil. Así que a ver si las canteras cuidan un poquito el banco móvil y vienen más remeros. Sobre todo también porque hay una cosa muy curiosa que está pasando con el mundo de la trainera, ¿no? Que el remero es mucho más longevo en el mundo de la trainera, y al joven le está costando un montón entrar dentro del mundo de la trainera. Entonces, lo que dices tú, puede tener más oportunidades igual aquí de seguir remando y de seguir haciendo otras cosas para luego poder dar ese salto final a la trainera. Yo no sé si es que el remero está siendo más longevo o es que estamos obligados a durar los que tenemos ya más años que el Carracuca. Porque la gente joven en el banco fijo, eso, entre que tienen pocas competiciones, el salto de adolescencia, de que empiezan en la fiesta, yo creo que muchos chavalillos que empiezan en alevines, en juveniles te dejan. Yo creo que ese es el fallo. Y puede ser porque tienen 4 competiciones y de repente estás todo un año para 4, un mes y medio de competición, y dices, esto no me compensa. Todos los fines de semana prefiero salir con los amigos de cuadrilla. Sin embargo, aquí creo que tienen un poquito más de opciones, de estar compitiendo, por lo menos empiezas en enero, los chavalillos están hasta junio. Tienes más competición y puede ser más atractivo. Creo que habría que darle una vuelta. No siempre se tiene botes o material o 1000 cosas. Habría que darle una vuelta a cómo conseguirlo. Pero si viniesen al banco móvil, los chavalillos creo que aguantarían más y entrarían en las traineras, porque si no va a ser muy difícil. Ya, hay una cosa que es importante que hay que tú. Hay un momento de adolescencia que la gente le apetece hacer otras cosas, y es 4 o 5 años alejado un poco del mundo del deporte, y hay gente también de esa. Hay muchos que han quemado sus cartuchos. Estas son etapas, como todo en la vida. Entonces ya están cansados de fiesta y dicen, oye, que yo ya he disfrutado lo que tenía que disfrutar. Es todo un poquito. Hay que buscarle la medida para que puedan eso, y regular el calendario, regular los entrenamientos, sabiendo que la gente joven, pues algún domingo le tienes que dar libre. No podemos ser tan estrictos el sábado y domingo, todo el verano, todo el invierno, entrenando todos los sábados y domingos. La gente joven hay que darle deporte y disfrute, porque si no van a escoger una de las dos. Aprovechando que estás aquí, mañana se disputa el Campeonato Euskadi de traineras en San Sebastián, en Donosti. La temporada ha empezado ya, el verano empezaron ya con los provinciales el pasado fin de semana en Euskadi. ¿Qué? ¿Vamos a seguir con el dominio de Urdaibai? Yo encima es que el corazón me tira para allí, ya lo sabe. Yo he estado muchos años allí, es como mi segunda casa. No es solo por eso, creo que Urdaibai tiene el mejor equipo con diferencia. Se ha reforzado muy bien, por el motivo que se han acertado con los fichajes. Es como si fuese la concha adelantada. El campeonato de Euskadi yo creo que para cualquier club vasco es un objetivo prioritario. O sea, yo siempre que estaba en Urdaibai, objetivos prioritarios eran, antes que un campeonato de España, es campeonato de Euskadi y Concha. Concha primero, segundo campeonato de Euskadi. Entonces creo que ahí sí que veremos el nivel de verdad de todos. Ahí será difícil que digas, no, este igual sorprende luego en verano. El que no dé ahí el callo no va a estar entre los favoritos. Y Hondarribia nunca hay que descartarlo, por supuesto. Donostiarra está muy bien los últimos años también, pero yo creo que Urdaibai tiene el equipo, y el patrón sobre todo, que es que el patrón es una garantía, sí. Te da un plus. Sí, y conoce bastante bien la bahía también. Pues se la conoce de memoria, entonces por eso te digo que tienen todos los condicionantes para poderse llevar el entorchado, pero bueno, luego hay que remarlo. Si sale mala mar también puede haber alguna pequeña diferencia de calles. Hay que jugar con todo, oye, es lo bonito que tiene el remo, que de vez en cuando te da sorpresas. Y el que se hayan adelantado las competiciones estas oficiales al mes de junio, que se hayan sacado del calendario del verano, si no llega el verano, normalmente el Campeonato Euskadi se suele jugar el 25 de julio, a finales del mes de julio, mediados de julio los campeonatos provinciales. Que sea antes, en el mes de junio, que se haya adelantado todo esto, ¿qué te parece a ti? A mí, por una parte, que en septiembre, julio, agosto. Entonces, antes era difícil que alguien metiese el morro. Ahora sí que te puede sorprender algún equipo. Ahora todavía no todos los equipos están al 100% de preparación. Siempre había 2 favoritos como mucho. Creo que ahora hay más papeletas abiertas. Se te puede meter un Guetaria todavía. En estos principios de temporada hay equipos que están en una forma un poco... Parece bonito porque van a estar Hondarribia, Donostiarra, Ciervana, Urdaibai. Veo 4 equipos que pueden estar ganando cualquiera de los 4. También con nosotros, Neko. Gracias a vosotros, y hay que aprovechar el día, que así sí. Cuando sale bueno en el Gudiano hay que disfrutarlo por todo lo alto, que eso por lo menos nos ha... Con Neko se están disputando diferentes campeonatos, diferentes pruebas, y bueno, le hemos dado un poquito a todo, ¿no? Al banco móvil también, y también le hemos dado a lo que es el mutilla kadetearako eskuleko kadete ditugu, eta ematen duenez, amaitzea ruten lana, Hondarribia bitarrak ditugula.
horre beren lan hortan. Arren lana horre bigarren txanda hontan, eta neko, bueno, politia ikusten ari garena maitzear duena, eta baitare Hondarribiako bosgarren kale hontatik. Hauen ondoren, kadete mailako mutilen 8ko txapelketa jokatuko da. Txapelketa handia hori bai, aitzak, kontuk eta txapelketa nola geritu den emateko 8koak lanean ditugu. Launtzi, lehen kaletiz eta indarrean atera dianak, Hondarribitarrak ditugu, hirugarren kale hortatik, indarrean atera zaizkigu Hondarribitarrak. Gertu Santiago tarrak bai, eta baitare Urkirolak, estropada politia egiten nahi dira, 1500 metro, jokoa Bizkaitarrak ditugularik. 1500 metro, hor da, lanean untziek, Santiago tarrak ontzien barrun doazen arrolari gauze dia, Juan Martínez, Asier Jaue, Mikel Aguardia, Markel Irigoyen, Dumitru Rus, Ina Romano, Unai Artzelus, Martín González eta lemazein bezala Urko Pui, Iñaki Pumazein bezala Hondarribitarren ontzien, Deustuko ontzian, Aitor Loroño, Eneko García, Eder Barazaiarra, Lucas Arrazabal, Luken de las Heras, Arkaiz Escudero, Lantz Peso, Jon Pérez eta Kerman, Osa Aurea Medina, Iñigo Goenaga, Julen García, Iker Kolina, Eneiz Pascual eta Erik Tejada lemazain lanetan dabilena. Eta irudiak argita garri ikusten dute, Hondarribitarrak lehen postu oztan datoztela, ez dago, damakiona Hondarribia Santiago tarrari, beraz, hor bizilagun arteko leia estua, eta pixka zabalago ikusten baldegu dugu, bosgarren kaletik datozen Urkiroleko untzia ere leia bertan, leia sartuta. Hor da, Iker Kolas, erritmoa jartzen beraien Hondarribitarren arrolariak, 42 palada hartu izkiogu Hondarribiari, 23 paladatani hartu ditugu Hondarribitarrak. 5 metro baino gutxiko falta zaie amaiera emateko untziei. Gotzen hasia dira, ala eta guztiz ere irundarrak ez dut alarri eta baitare eman daman. Lehen kale hortatik hor da Hondarribia. Hondarribia hor dator lehen postu horretan, eta guain eta tuizkion paladak, 35 paladak, oiua nola ez animoak ematen zaleak, eta untzi bat baino gehiago unenetan ateratzen diona Hondarribiak Santiago tarri. Hirugarren postuan Urkila dator eta laugarren postuan Deustoko untzia. Hondarribia irabaza, kadete mutilena Hondarribira joanen da. Bigarren postuan Santiago tarrak. Atzago Urkirolak sartu da berenana hain zen ere Urkirolak, ja Urkiroi, eta atzazio nekea ere nabarmen arrauna sartzeko orduan erazoak arrolari batek edo besteke bai Deustuko ontzi hortan, eta Deustuarrak izango ditugu hor da Deusto. Amaitu da beraz ere 8ko txapeketa eta Hondarribiak irabazina. Bueno, baitugu beste txapeketa batzuen emaitzak eman nagusi izan da Orillo denbora 5:39, Oian Manterola, Aimar Ikatzeta, Odei Gaztiarain eta Eki Osa, bigarren postuan Hondarribia, 7 segundura, Unai Alvarez, Eneko Lorenzo, Odei Enparantza eta Daniel López, hirugarren postuan Donostia. Nesken bi eskuleko txapelketan Urkirolak irabazi du. Urkirolak hain zen ere
zazpi eunenena hain zen ere Pasaido Nibanekosteko Olaia Etxaide eta Eider Berastegi, hirugarren postuan ondarritarrak geritu dira, Lidia Eskudero eta Elaia Kalbo, 3 segundu eta 57 segundura. 5. Donostiarra Lagunak, 23 segundura, Aimara Jauregi eta Urreizea Rizaga, Urkiolako bigarren taldea 6. izan da, Irune Roldan eta Irati Loiarte, 27 segundura, Aitana San Juan, 8. postuan, minututa 24 segundura. Eskifistan, emakumezkoen eskifistan, 7 segundura, seikatu da, Pasai Donibaneko estapeko Naia Kolbenar, Magi Ulaskoaga, Brontzesko Pasai Donibaneko estapoko Kenia Bermudez, 5. izan da, segundu bat eta minutu bat eta 34 segundura, eta 2:22 Dutxana taldeko June Urriz. 4 emakumezko ontzia izan da, 6 minutu 37 segundu eta 20 eunen, Maiana González, Elaia Boulanger, Eneka Txebeste, Mila Ordeki eta Lemazelanetan Joana González. 2. postuan Getxoko talde izan da, Uxue Boronat, Jone González, Begoña Vidal, Elibe Betxeatia eta Enara Gaueka. 3. Brontzezko domina Ondarribintzat, Nora Bezetxea, Paule Amunarriz, Zara Rodríguez, Marina López eta Inasio Eurigorritia Izpeak Gaia, Amaia Matias eta Lene Bakeriza Lemazain lanetan. Kadete mailan genin bezala, 8. txapelduna Hondarribia, egindako denbora 5 minutu 20 segundu eta 11 barrun zoazen joan diren arrolariak abesek izan dira, Iñaki Fuentek, Eki Sistiaga, Telmo Gaztelumendi, Oian Zeberio, Manes Larretxea, Oier Alcizar, Oier Bravo, Martin López eta Iker Kolas Lemazaina. 6 segundura Santiago Tarrak, 17 Urkiolak eta 48 Deusto. Ondoren, eta ia da, 2000 metro, eta hasia dia, Araunian, juvenilak. 4 eskuleko juvenilak, horritu 2000 metro egin behar dituztenak, eta ia da, diguten 4 ontzi hauek. Lehen kaletik hori jo, horietarrak atzan gelditu dira, zieran, Itxaso Lopetegi, Oiraia Izpurua, Maialen Arostegi eta Aldia Iturregi eta June Tejada, Urkirolakekoa A taldeko Aizea Gozategi, Elene Mikeo, Naroa Landa eta Irati Etxebeste, 3. kale hortatik eta 4. kaltik, agian Urkirolakeko ontzia hor ikusten dugu lehen postu hortan, kontutan hartu ezagun, hor bertan Urkirolake talderekin Aizea Gozategi. Eta hor pasadute jada esan daiteke bere ritmoa jarri dute Donostiarrek, eta lehen postuan hor eta distantziak hor mantenduz. 38 palada hartu dizkiogu Donostiarrei. 2. posturako Leia Politxa, Raspas eta Hondarribiaren artean, eta pizkanaka hor ikusten dugun bezala. Hor lehen postu horretan Aizea Izere Ibon Urbieta mundialetan eta ebilitakoa dugu ere Arraunian bezala. Aldea handitzen Donostiarrek. Hor ikusten dugu bezala. Leia hortan 2. posturako Raspas del Embarcadero Químico Leia Urkirolak nagusi txapeketa hontan emakumezko 36 parada hartu izkiogu, 36-37 hor tarte hortan Urkirolakeko neskei. Eta dominatzen nabarmen Lemazain gabeko Lemazain gabeko estropada, baina hemen neskak ditugu aurretik
lau eskuleko neskak. Nabarmen, Donostiarrak aurretik, laugarren kaletik doa zen Hondarribitarren artean, irudia soporitxa, atzagoia gelditu dianak, oriotarrak ditugu. Hogeita hamala paladatan hartu izkio guain, neskei, azpian ikuste dituzuen irudi hortan mutilak doaz lemazen gabeko lauko kontzia, lehen kaletik Hondarri. Eta hor ikusten dizuen erritmo xumel horretan Urkioleko neskak aldea gehiagoz eta gehiago handitzen. Bosgarren 500 metro baino gutxiago falta zaiena beren lana amaitzeko. Eta aldea nabarmen beraientzat bigarren postuan Hondarribia dator, Gertu Raspas, eta hemen helmuga puntu hontan bukatzea hartan lana Mario López Barredo, egokitua, eskifista, kiroikotoko eskifista, eta bere lanaia bukatzea hor irudietan ikusten duzuena. Raspasen barkaderoko Marin Hondarribia dator, Raspas eta Orio nabarmen ja aldeak bata besteekiko. Eta azpiko irudian ikusten duzuena lehi bizbizian hogeita mazpitan Hondarribia dator, bigarren posturan. Hor dator Urkirolak txapeldun, dute bere lana, ondoren Hondarribia, Gertu Raspas, tatzeago Orio. Hondarribia bukatzear, ja Hondarribia, hor Raspas, hirugarren postu hortan, ja Raspas, eta Oriotarrei gutxi falta zaien bere lau lemazen gabeko lauko untziak, eta Orioko ontzia hor ikusten dugunarik lehen postu horretan, eta txapeketa iraztear, nahiz eta Hondarribi nahiko gertu egon. Orioko neskal, beraierana bukatuko dute, ordoaz, ja, bukatu dute Orioko neskak, eta atzeti atozti mutilak, gertu Hondarribitara, azti zerren eta hemen ere mozia izan dezakegu, hirugarren kale hortatikan Oriotarrak aurretik ditugu, baina Hondarribitarrak zertxo atibonaien erritmori aurrea manteltzen dute hirugarren kale hortatik Oriotarrak, baina eta ematen du beraientzako izango da txapela. Orio, baino gutxi gaitik. Segundu bat eskas, egongo da hor, Orio nagusi, hor da Orio, ja Orio, Hondarribia, intzen ere, unaien paran, Aimar Munarriz, Ander Martin eta Ander Lazkanotegi, eta Urkirolak izango da hirugarrena eta brontzezko domina iraziko duna. Hor dator, Urkirolak, bertan Iker Dos, Oier Jauregi, Nikolas Aguilar eta Ur Muniateagi handiko etxea, Urkirolako bukatute beraien lana. Ondoren mutilen zene bi eskuleko finala jokatuko da, 5 ontzi eta hoik irtera puntuan ikusten dituguna. Juvenin esken lau eskuleko txapeketan, Orioko mutikoak lemazen gabeko juvenin mailako laukoan txapeketa irabazi dutenak. Eta irtera puntu hortan, hain zen ere epaila iritsi arte, ureko epaila iritsi, eta segidan hasiera emango zaio bi eskuleko mutilei txapeketari.
Hondarribiko bi ontzi, lehen kaletik Beñat Antzizar Unas Iridoi, bigarren kaletik Julen Barreno eta Bittor Perez, Donostia Arraun Laguneko mutikoak hirugarren kaletik, Telmo Isasti eta Odei González, Arriluze Getxoko laugarren kaletik Unai Amezkua eta Ander Sakristan, eta Orio Arraun elkarteko taldea Walitza 2000 metro jokatu barko dutenak hain zuzen eta jokatzen ari dien hau esan da. Bost eguna aurrenaz doan ala, leheno eneko Banjorenbeke esan duenen bezala, olatu bezkoet emate zuen tostako proba bat izango zen, baina baretun dela. Gutxi falta baitzaigu txapeketari amaiera emateko. Hoize luze eta eragargarria. Eta hor ikusten ditugu lehian bi eskuleko mutikoa juvenil mailan, eta ematen duenez lehen kaletik doazen Beñat Antzizar eta Unas Iridoi hondarribitarrak aurrea urruti zeon. Berriro ere Biertz nagusi, Biertzak lehen postu horren bila. Adio. Arazoa bai izan ditu hor hain zen ere Wali Jebari Arraunarekin eta erritmoa mantentzeko. Hor arazo txikioi izan dute Oriotarrek eta Hondarribitarrek pixka eta horreatu dute, eta badoaz lehen kale hortatik Hondarribitarrak. Hogeita hemeretzi pala hartu dizkiegu Hondarribitarrei. Arraun bateri ematea zaila baldin bada, biri ematea pentsatzazue zer nolako koordinazioan bardan. Eta bie batera bi arraunlarik, eta laukin, ni te cuento, esan hori bezala. Politxe asko, hemen ikusten ari garena honetan, aspaldiko lanetan izan du gaurkoan, ordezkari bezala eta gurekin dugu hemen ebai, goiza aztertzeko, donaldi joan eta gauza komentatzeko. Ez da, hainbeste jende, eguraldiare ona, haizea pixka bat atera du, baina, bueno, lehengo astean baino temperatura eta eguzkialdetik hobe. Txapeketa hau, nik ez dakit, bueno, ze zaila den, ez da, arraun batekin jotzea, bikin ja. Bueno, gorputza konpensatuta arraun. Lau arraun, bi pertsona eta biak arraune ematea, biak aldi beren ematea, bi arraunarik aldi beren ematean, bueno, bere arazoa ditu, eta bueno, ikusten dute, bueno, zuk ezagutzen dituzun bi arraunari hauek, nahiko ongi joazela. Bai, bueno, egia da, azken urteetan, elkarteetan, eta bueno, ikusten da, momentu honetan txandan, buru dirala, ez da, lehenik iaz okerrez banago laukoa egin zuten, aurten momentu honetan bikoan, gero sortzikoa ere egingo dute, eta bueno, hemen, ez da, hauetan, juvenietan gutxiago, beste kategorietan gehiago, beti izaten da, ez da, boia horiek jo edo ez jo. Bai, bueno, ja juvenil mailan, ja, askoz zuzenago emateko, hauke entrenatuago egoten dira, baina, bueno, ez da erresa izaten, ez da igerileku bat bezala, batetik boia batetik bestera distantzia dago, eta, bueno. Alaxan, bueno, eta goizak guain artean man, ja, askotxo mandu, zer nabarmendu gauza nuke, zer... Lagun, eta gero, ontzi pilo bat, ez da hemengo izan zazpidatik hasi eta ontziak monta, eta azkenean, hemen denentzako dago lana, ez da, ontziratze ere muan eta lehorreratze ere muan, eta, bueno, estropada politak ikusitugu, batzutan leia estuekin, eta bestetan, diferentzia handiekin. Bai, adibidez, hemen guen pasaizkigute aldea nahiko nabarmen izan da, 14 segundu eta izkiete hain zen ere Hondarribitarrei, claro, genio bezala untzi hortan hain zen ere aizago esan nahi du, olako emakume bat ontzi barruan edukitzea. Raspasi 20 segundu eta izkiote, eta 54 Oriotina Grizabala Unas Urangak eta Jon Barranco,
segundu bat 78 bakarrik ata izkete Hondarribitarrei. Bai, gustora zian, justu, baina behintzat aurretik, eta bueno, txapelketa etxera. Bai, eta izeari buruz esan, bosgarren egin zutela bikoa ziala, biak Donostiarra ziela, urte guzti hortarako entrenatzen da, orain, aste santutan egin zutela kontzentrazio bat, eta 3 egun lehenago txapelketa baino joan zirela Varsoviara, eta han entrenatu zuten 2 egunekin joan zirela, beraz, poste zeuden, emaitza finalean sartuta, eta dena delakoakin. Bueno, bukatzear da Oriotarrentza beste txapelketa bat, gaurko goiz partean, bereik irabaziko dute, ja Orio, ondoren lehen kaletik Hondarribitarrek izango ditugu, Hondarribitarren lana ja Hondarribiantzat, 3. posturako Orleia bisi-bisian Donostiarraun eta Hondarribia, goezan da Getxo, eta 2. postuan eta Hondarribiago, taldea 5. postuan sartuko deni. Horre, arraunean ditugunako hain, jubeli mailako 2 lemazein gabeko urkiroeko 2 untzi, hor ditugularik horre lanean, jokoan ditugularik. Gelditzen dana, oain gelditzen dana ikusteko, amaitza oso gutxi baita, gelditzen dana, nahiz eta 2 untzi bakarrik egon, Orio... Lastima, kategori batzutan oso untzi gutxi direla, baina, dana ezin dugu, ez da, egia da, elkarteko arraulari gehienek estropada baino gehiago jokatzen dutela, ordutegiak ematen duen aukeraren arabera, eta bakoitzak dituen helburuen arabera, baina, 8koak, nik uste lehia estu egongo dela 2 taldeen artean, Urkirolak agian favorito xeago, baina, eskifisten proba bakarra, arrolari bakarra, eta bata bestearen kontra. Bai, azkenen eskifean zu bakarri zuaz, 2 arraunekin baino zu bakarrik, eta, egoera gestionatzeko, dana zuk iten dezu, ezin diozu besteai kulpa bot, arraulari batek eskifean ibiltzen jakin egin behar du iruditzen zait. Askotan eskifean, oso ona bazea asko despuntatzen duzu, eta agian, oso ona ez baldin bazea ere, zure akatsako betzen laguntzen dizun modalidade bada, zure kaxara agian beste taldekiden erritmoa ez dezu jarraitzen, edo beste behar batzu dituzu, eta eskifak laguntzen dizu hori, eta egoera zailetatik aurre ateratzen ikastenko balio du, bulkatze baldin mazea, Bihar! Bai, zuei. Gero arte, aio, beste egingizunan batzu ditu gaurkoan itziarrek, eta klubarekiko laguntza eta bera entzetikan dabiltza, eta hemen izan dugu, bintzate komentari batzuk egiteko ere bai. Hoi geroago izango da, eskifisten lanako mutilak, lehen kaletik Urkirolako Beñat Segurola eta Beñat Susperri Garronean ditugula, eta 2. kaletik Jan Setien eta Unaix Aramburu, 2 taldekiden arteko lehia, eta bien artean, nor aurrea hartuta datozela, eta beraiek irabaziko dutela txapelketa. Behian ikusten ditugun irudiak berriz eskifistak ditugu, hoik ere lanian nola bukatzen duten beren lehia Urkirolako 2 untzi hauek, juvenil mailako lemazain gabeko 2 untzi hau, eta bukaran norma zela hainze Beñat Segurola eta Beñat Susperregin, naiz eta eutxi nahian eta ritma handitu Jan Setien eta Unaix Aramburu. Argi, amaitza rute berai dana, eta ematen du azkenan 2. galetik sartu eta indarren bukatu gutela. Eta nola bukatu? Eta Setien eta Arax Aramburuk irabazi dute estropada. Beraientzat eta 2. postuan Urkiroleko lehen untzia. Horra bukatu da txapelketa hau, eta hor ikusten dituzunak eskifistak, juvenilak. Lehen txandan, lehen kaletik, 2. kaletik Gabriel Juan Raspazeko arrolaria, eta 5. kaletik Oriotar dien Patxi Mantzitsidor eta Unax nagusi lehen txanda honetan. Una eta luze ematen bere arraunketa horri. 35
paradako erritma hartu ditugu, nabarmen lehen postu horretan, baina Unax, lasai asko, dominatzen, txanda hau, 34 paladatu izkiogu. Erritmo horri manten. Tropa gutxi falta zizkigu, baina guandikan bate beste badabe, jokatzeko. Hor ikusten aztenako koordinazioa duen, bi arraunekin, eta itziarrek esan duenen bezala, bueno, hor batek asmatu edo oker egiten du. Beha bakarri doa, eta beak ereko Joan Juan Untzueta, bigarren postuan dator. Arnasa hor hartuaz, arrauna mugarako. Hor ikusten duzen bezala, 1000 metro lan erditan, beraz, guztira 2000 metro. Dute. Buen final, pero joder, no. Joder, qué agónico. Os he visto... Eta hor ikusten duzuenen bezala, horietarrak, errimio jarriaz eta norabide pixka taldatu eta erdiruntz doa guain, bere kaliko erdi akaldea horietarra. Unax Uralde, dominatzen lehen txanda hau. Gero ikusi behar, ondoren datoztena zer honako lana egiten duten. Bigarren postuan hor ematen du bate garaza ditula. Arronai bateko beste zuzentzen bere norabidea. Pasadu ja da mugari, horietarra eta lehen kaletik ondoren bigarren txanda jokatukoa. Eta hor, azpian ikusten dituzuen irudi horietan, epaia aruntza dijoa eta epaia iristen danen horietarren alde. Hogeita 16 paladatan, eta kontu, zeren da lehen kale hortatik, ematen du, pixkanak momentu batean, dan erditan aldean nabarmenengoa zan, horietarren alde, eta guain azken txampantan Donostiarra goruntz etorri da. Eta argi, goruntz dator, eta lehen kale hortatik, ez daki baia, jada aurrea zehar dagoela oso gertu. Donostiarra, hor dator, nahiko berritxu bila, bi ertzak, lehen kalea eta 5. eta 6. kalea. Lehen kalea eta 6. kalean horatoz, ea nola bukatzen duen bere lana, bai batak eta bai besteak, eta argi lehen kale hortatik Untzu eta errima bisitu azken txampa hontan izugarrie argi ez horietar izangoa, ja urki, oso estu, Uralderentzat ustet izan dela garaipena, baina eunenen gutxigatik oso politia bukaera, dominatzen, garbi, horietarra aurre hartu eta azkeneko paladan horietarra berri eman eta txapelketa irabazi. Txapelketa ez baizik eta txanda irabazi du. Txapelketa ez zen da, bigarren txandarekin konparatuko beharko da. Horrator Jon Trezet, Raspaseko Gabriel Juan laugarren izango da, 5. Xamai Zabariego sartuko da, Kostata
Gutxi gaiti, baina horietarrak irabazi ikusi beharko gero denborak eta zer ematen duten. Bueno, azpian ikusten dituzuen irudiak, zer dia? Bigarren txanda, eskifista, juvenitik, oinaz albenit zarauztarra, getxotarra den Mikel Mardaras bigarren kaletik, hirugarren kaletik Ander Iginitz irundarra, Santiago Tarrak taldekoa, Julen Ramos Donostiarra laguneko taldekoa, eta Aitor López bosgarren kaletik Donostiarra laguneko arraularia. Eta bigarren kaletik, getxotarra Mikel Mardaras, ematen duenez, Aixa datorla. Baina lehen txanda oso politxe ikusi dugu. Lehen txanda, non bukaera izan da, eunenengatik oriotarrak irabazi dio, da gaurkoan sorte izan dugu, horrelakoa ikusteko. Bueno, lehenko txanda bukatu da, baleko amandu epaileak, bigarren txanda jokoan da, eta ikusi behar, ematen du getxotarra den Mikel Mardaras, aurretik etorri etekela bigarren kale hortatik hor ikusten duzuena. Mikel Mardaras. Jada 1000 metroko lan erdia pasa egin ditu, Mikel Mardaras. Bukaera ikusten dezuenen bezala, astindu arramaten dior, urari. Arra honean, getxotarra. Erritmo hartua zaukan, eta traba egin dio, zeo zer, eta gelditu behar izan du. Berrio martxa hartu eta venga, aurrera, eta segi. Ez daki banekea da, no? Hor ikusten dugun Aitor López dugu, bere bizkarra. Donostia Raun laguneko arraularia. Dietan ikuste aldi izan duzuen bezala. Eta jada 500 metro baino gutxo falta zaio. Eta pasadu jadaki getxotarra Mikel Mardaras. Aldea izugarriaz, nabarmenati aldeak. Arazoak Santiago Tarrak taldeko arrauna pasatzeko. Luze, baina ere, ordoaz, bakoitza bere ritmo hartuaz, bakoitza bere anaginaz, Zuarria datorren Mikel Mardaras. Eta hor ikusten duzuena, Aitor López bosgarren kaletik doa. Baina ur asko dago, lehenengoa eta bigarren arraunari tartean. Adi, zeren eta amaitzearen dagoena, bukatzearen dagoena, bigarren kaletik doan. Hain zen ere, Mikel Mardaras arazo eta guzti bat izan du, geldiarazi izan du bere ontzia, eta hala eta guztiz ere, nabarmen oso garbi errex ditzen dan. Bukatu berentzako, irabazi du, gogatu ezagun Nash Uraldek irabazi dula lehenengo txanda. Bigarren postuan, Donostia honek izango du bigarrena. Lehenengoa eta bigarren artean. Hirugarren postuan berriz Santiago Tarra taldeko Ander Iginitz dator. Eta bukatu du Julen Ramosek. Arazoak denak hasieran genion. Ez da bate erresa, bi arraunak aldi berean eman, norabidea eraman, etxanda ontan. Amaitzar beraz segidan beraren lana irudietan, hirugarren kale hortatik.
gertu du helmuga. Atzen, laugarren postuan, Aitor López, Donostia Arraunlariako arraunlaria, eta Zarauztarren den Oinaz Albeniz den kaletikan bosgarren postuan. Ja, Santiago Tarrak taldeko arraunlaria. Eta, handik anezia hor ikusten ditugu, lau eta bosgarren postuan sartuko diren Donostia Arraunlaguneko Aitor López eta Oinaz Albeniz. Ja, Donostia Arraun, eta bukatzear bere lana ja bukatu du Zarauztarrak. Mutilezko Hondarribitarrak lau esan da emakumezkoen lau lemazen gabeko txapeketa izango dugu, Urkiolak Hondarribia eta Urkiolak. Mendikan minutu gutxi gara. Hor ikusten ditugu, aldi berean bai ditugu neskak eta mutilak, gizonezkoen untzi bakarra dago, horrek ez du txapeketa jogatzen, eta emakumezkoen hiru, lau lemazeniko duen untzi dago, eta gero bakarra, horrek ez du txapeketa jogatzen, aldi berean haidie arraunian. Eta emakumezkoen lemazen gabeko laukoa, hiru untzi, baina hemen ditugu eskifisten sekapena, eta ni harrituta gelditu naiz. Zer honako aldea, ikusia zestropa nola junden, zen irabazlea Mikel Mardaras izan bai da, harri luzea getxoko arraunaria. Bere denbora, 9 minutu, 13 segundu eta 75 egunen. Arazo batu eta guzti izan ditula, arraunian, hor ikusi dugu nola traba eta guzti izan dula, geldi egune bat izan du. Eta izugarria, 30 segundu eta izkio bigarren sailkatua, 30 segundu eta 56 egunen bigarren sailkatua izan den lehen txandako irabazlea Unas Uralderi, horietarrari. Eta 30 segundu eta 76 egunenen
hirugarren seikatua izan den Urkirolekeko John Wang Unzuetari. 30 segundu. Izugarria Mikel Mardaras Petersek eman duen exhibizioa gaur hemen Legutianon. Kontutan hartzeko arraunlaria juvenila. Laugarrena Julen Ramos izan da, minutu bat eta 2 segundura. Bosgarren John Trezet Urkiroleko arraunaria, minutu bat eta 33 segundura. Gabriel Juan Gómez seigarrena Raspas de Markadeko arraunaria, minutu eta 51 2:13. Ander Igini Santiago Tarrakeko arraunaria, Xabai Sabariego Hondarribitarra 2 minutu eta 20, 2:37 Aitor López Idigoras, beratzigarren postuan, 10garren postuan Patxi Mantzizidor Orietarra 2:40 eta 11garren postuan Zarauztarra Oñaz Albeniz 2:40. Egia esan, egin duen lana eta nola irazi duen txapeketa kontutan hartzekoa izan da, eta gerora ere arraun horiek kontutan hartzeko izango da. Mikel Mardaras Peters. Bueno, hoi amaitu da, eta 43 estropada, Damazkigu ja 43 estropada Damazkigu. Dale que te pego. Esan edan bezala. Hemen txapeketa bakarra, nahiz eta lau ontzioon, emakumezkoen txapeketa jokatzen ari da. Emakumezkoen lau elemazen gabeko laukoa, hor lehen kaletik Urkirolak doa, bigarren kaletik Hondarribia, eta hirugarren kaletik Urkirolak ere jokatzen arraunean ari dena. Eta ikusiko dugu, nundi noa joan asuntoa, eta hemen Aizea Gozategik bigarren txapela irabazi dezake. Aurrekoan lau eskulakin irabazteko aukera izan du Aizea Gozategik, eta bera ere, hemen ere berriro hemen ere lanean dugu Aizea Gozategi, aldi berean Naroa Landa ere untzi hontan dugu, aurrekoan ere, eta Irati Etxebeste ere bai. Beraz, aldaketa bakarra egon da, eta aldaketa hori izan da, Marina Otegi sartu ala hain zen ere untziontan, lau eskuletik, lau lemazen gabeko laura pasadena. Urkiroleko untzi hau hirugarren kale hortatikan, ikur ezagun, eta ematen duenez, beraiek ditugu nagusi aurretikan ikusten ditugunak, mutilak ditugu, bakarrik, txapeketarik ez dabe jokatzen, baina bai arraunean, gero Espainiko txapeketan arituko dian, Hondarribiko mutilak laugarren kale hortatik, esan da bosgarren kale hortatik joazenak, eiz ere lemazaina duen lauko hantan, Ander Martin, Aimar Amunarriz, Unai Enparan, Ander Lezkano Tegi eta Aner Ribes, hor ditugula. Nesken estropada hortan, hor dago txapeketa jokoan, eta ematen du Urkirolekoko neskak txapeketa ere aurrea dutela, taldeak hirugarren kale hor Hondarribitarrak ikusten ditugu, Erika Badiola, Oiane Altza, Amagoia Arduniz eta Nere Amunarriz, Hondarribitarren nesken bigarren kale hortan, hemen mutilak ditugula, eta beko irudian tropada eta txapeketa lau ontzin parte hartuko dutena. Hor ikusten dizuele mazaina, lau kortan, norabide emanez eta bukara emanez. Beren arrauna bukatute eta atzean bigarren txapela hemen dauden 3 arraunlarientzat. Hor ditugu Urkiroleko neskak txapeketa iraziko dute, eta Aizea Gozategi, Irati Etxebeste eta Naroa Landa bigarren txapeketa irazi dutela, aurrekoan lau eskulekin irazi dute, eta berekin barne Marina hirugarren postuan Urkiroleko bigarren untzia
Noa Castillo, Elena Mikeo, Ane Martin eta Irati Unanue. Elena Mikeo eskuleko txapeketan parte hartu du, eta irabazi ere, eta guain bigarren bat Donostia aldea eta ur kiroleko nesken irabazi ditutenak, eta geniona, ontziontan, 3 neskatok bigarren txapela irazte dutena. Eta guain dara gutxi jogatu dute, 4 eskulekoa, ia rekuperazio gabe, jogatu izan dute, ere txapeketa hau, eta irabazi ere. Ondoren, zer dugu jokoan? Oriotarrak lehen kale horteatik, Itxaso Lopetegi eta Laura Aba. Bigarren kaletik Donostiarra lagunak, Naia Goenaga, Ane Villa Garzia. Arri Luzeak Getxoko taldeko neskak, 3. kaletik, Judit Estrada eta Aitana Sánchez, eta 4. kaletik ere, Oriotarrak, Maialen Arostegi eta Lia Gaztainazpi. 4. kale hortatik, eta ematen du, bariteke hauek aurretik datoztela. 4. kaleko Oriotarrak, bai Maialen Arostegi eta Lia Gaztainazpi. Nabarmen lehen postu horretan 500 metro baino gutxo falta zaie, amaitzeko tion gaude Euskadiko aulki mugikor txapleketan. Hau ja da 54. estropada gaurko partean. Guztira 52 die. Eta hontan ikusi ahal izan dugun bezala, nabarmen ematen du 4. kale hortatik pixkat atzerago Donostia Raun lagunak eta Arri Luzea eta Oriotarrak bigarren taldea ere hor lehia hortan. Beko irudian ikusten dituzuna, zeintzu dira jokatzen. Eta goiko irudian ikusten dituzunak, txapelketa beraintzako izanen da, amaitzea raude, bigarren posturako bai dago lehia, ja, beraintza, eta bigarren posturako, adi, bigarren posturako Donostiarra, nik empate esango nuke. Epaile zer erabakitzen duten bigarren posturako nor gelditu den edo Donostiarra une Maialen Arostegi eta Lia Gaztainazpi. Ke horror. Ez du bategarri ikustenik. Nor izan den, bigarren edo 3. kalea. Nora gelditzen saikapena. Bueno, bestalde eskifista ikusten ditugu hor. Printzipioz hor beharko luke. Baina ikusten ikanak hor arraunian ematen du June Tejada, Raspare Markader, 4 eskifistak 3 kale hoitan. Hor badoa, bere lanean 4. kale hortatik gainen zuzen ere Magi Ugarte Ondarri bitarra, ikusten duen zabaituzte, oso zaila bai da, aurrera ematen hain zuzen ere bereien untzi hori, eta ondoan etren kale hori bariteke 3. kale izatea, ez bigarren kalea. Jada, lasai asko, mila metro ikusten dezuenen bezala, 4. kale hortatik bigarren postuan Magi Ugarte, 4. kale hortatik datorrena. 33 paladatan. Eta banion nor gelditua bigarren 300 Bueno, irabazi dutenak, hain zen 10 minutu 20 segundu eta 11 unen, 9 segundu eta 36 eunenera Donostia Raun laguneko Naia Goenaga eta Ane Villagartia eta 3 eunen besteik ez, hain zen ere 3. kaletik saikatu dia Arri Luzea Getxoko
Judith Estrada eta Aitana Sánchez. 3 segundu gehiago egin behar izan dute Angetxoko arraunlariak. Beraz, badugu beraz, beste txaikapen bat eta lehemazen gabeko laukortan Urkiroleko Aizea Gozategi Irati Etxebeste Marinategi eta Naroa Landa 9:29 indute, 7 segundura Ondarritarrak eta 13 segundura iritsi dianak izazin da Urkiroleko bigarren taldea. Bueno, bigarren kale hortatik nagusi datorla, hori irudietan ikusten ditugunak, mailin ditugunak eta jugeni mailan lau eskul, Sanrengo hain zen ere beraien lana egiten, ikusten dezuenen bezala, haizeak ere ez dut batere laguntzen, kontra dut haizea gainea, eta zaila Magi Ugarte, baina aurretik bigarren kaletik doan June Tejada, Raspas del Embarkaderoko neska, jugeni mailako lau eskuleko finala hasia da bai, eta aspaldi pasadutela ja, June ja pasadu, aspaldi ja 500 metroko elmugarako horko leku horri, baitare ondar, beraz gutxora bera unetan 300 metrora falta zaizkie bere lana amaitzeko, gogor egiten ezaie, gogorra egin barruten lana dituztena. Hor 3. postuan, Nora Munarrizator, 5. kale hortatik, hor oso atzean guain une honetan 1500 metrora iristear daudenak, bai Zarauztarra eta baita ere Raspaseko Naia Montanetxetan. Tejada, hor, irudian ikusten duzuena. Amaitza ardu bere lana, Junek ikusten duzuna, ureta erori dana, Ondarri bitarra dugu, bolgatu egin duana. Bai, hor ezakia izan eragina zer gatik, baina hor arazoak Magi Ugarte, arazoak Ondarri bitarretzat. Hain zen ere, ezin irabazi du, jada Junek, Raspas Markaderoko arrolariak, eta arazoak ditu ordoaz motorakin eta laguntzea, hain zuzen ere buelta eman dio, uretara erori da, eta laguntza ardoaz. Bukatza ardagona, hemen kale hontatik, oain ikusiko 5. kale hontatik, Bosgarren kale hontatik bigarren postuan sartuko da Nora Muna, laguntzear iritsi dira, laguntzeko da, eta kontuz, zen da atzetik handatozten ontziak, kontuz atzetik handatozten ontziak, zen da erdian bueno, eskerraki 4. kale hortatik ez datorra inungo ontzirik, eskerrak, eta, bueno, ez dute arrazorik izango, hor daude, behintzat Magi Ugarte jaso nahian, eta laguntzen, eta bere ontzia bere kale hortatik ateratzen. Bestalde, bueno, amaitza dute ezin kontrolatu, nekea ozer izango zen, baina gelditu da hor gauzak ezin eginik eta pena. Bueno, hemen Santiagotarrakeko laukotea amaitza ardu bere lana eta txapelketa irabaziko du. Gizonezkoen lau eskuleko estropadan. Santiagotarra B hor saikatuko da, bigarren postuan, eta bitartean ematen duia
arraunaria jaso dutela, Hondarribik arraunaria, ikur ezagun hor bigarren kale hortatik amaitzear, beraien lana, Santiagotarrak B taldeko arraunari, eta bitartean laugarren kale hortan, genionen bezala, bueno, ontzia jaso, arraunaria jaso, eta izugarri izan da, hor ikustenen duzue, arraunaria jada hor katamaranen dago, eta laugarren kale hortatik, bueno, ontzia, dena jaso beharra, eta laugarren kale hori libre utzi, pena gertatutakoa, zugarri izan da, nola erori den uretara, Hondarribiko arraunlaria. Nik uste nekeak eta izeak ere bere eragina izango lukela, eta horregatik, bueno, ezin dominatu ontzi hori eta ureta. Urrengo estropada, ez da txapeketa izango, ontzi bakarra eta izan beharko luke, baina ontzi bakarra urkiroak parte hartuko du, eta, bueno, beraiek erlojupekoa jokatuko dute. Eta honekin amaiera emango zaio, juvenil mailari, aldi berean ondoan jokatuko dute baitare absoluto mailako lau eskuleko, eta aldi berean ere estropa berberan izango ditugu 8 horre. Ontzi asko, maila desberdin, eta bakoitza berea jolazten. Bi txapelketa izango ditugu, 3 maila desberdin eta 2 txapelketa. Jokoan izango ditugu urrengo emankizunean, urrengo estropadan. 57. izango. Jada jaso dute ontziak, arraunaria jaso dute, eta estropa eremua jada libre gelditzen da, orain epaileak, pixkanaka, irtera puntu horta badoaz.
Bueno, jokoan dugu beste estropada bat, hiru mailan desberdin, jokatzen ariana, lehen kaletik mutilezkoen 8 lehen eta bigarren kaletik doaz, mutilen jubil mailako 8koak. Lehen kaletik Orio eta bigarren kaletik Urkirolak. Hauek hor doaz arraunian. Hirugarren kaletik emakumezkoen 8koa dugu, Urkirolako neskak, behar bakarrik, eta laugarren eta bosgarren kaletik emakumezkoen 4 eskuleko senior mailako 2 ontzi raspas bere markador laugarren kaletik eta bosgarren kaletik Santiago Tarrak. Beraz, hor lehen eta lehian nahiko bisia eta estua. Beraz, 3 estropa desberdin ditugu estropa desberdean. Oain ikusten ari garrena, 8koa, gizonezkoen 8koa, non Orio eta Urkiola dena ematen ari dena. Orioren ontzian, barruan daudenak, Oier Azurmendi, Erik entzun ere lemazain lanetan. Bestalde, Urkiolaken bigarren kale hortan, Unax Aramuru, Iker 2, Oier Jauregi, Beñat Segurola, Beñat Susperregi, hor ikusten duguna, beraz, estua eta larri, bisi, ondo, biontzia. Lehen kalea eta bigarren kalea. Urki arraun Urki. Honetan Urkiko arraunari egal 18 pala hartu izkiogu Urkikori. Aldea eskasa. Bereien alde baina, bueno, polita lehia, bi hauen artean. Polita ezaten ari da. Horre beste lehi bat jokoan jokatzen ari da ere bai. Aldi bereko estropada baina, hemen imaginetan ikusten zutena, irudietan ikusten zutena, eta bestari usten. Bata bestari usten. Oriotarrek agian oain, ematen du pixka gio ematen ediala. Perritegu pala hartu izki hori. Zehar. Biontzi hauek. Eta ematen duenez, bukar arte lehia egon daitekela. Hori eta oso gertu duana eta kontutan hartzeko da ere bai, emakumezkoen Urkiren 8koa da, oso urruti ez dagoena, eta hori da, 3. kaletik doan ontzia, Urkiren 8koa hor bai daude, arrolari batzuk, berein 3. estropa dena, hor barru doazen arrolari batzuna. Oaini, bigarren kalear sartzea zijon, eta ikusiten den bezala, 3. kaletik joan den neskak, lemazaina hartu, eta bira eta zuzendu bere ibilbidea. Lehia politxa. Hor zean, senior mailako nesken laukoak ikusten dituen. Hemen Urkiko, esan da, Raspaseko neskak, Raspaseko 4 eskuleko senior mailako neskak ikusten ditugula, Nerea Martin, Aizea Onditzelekun Berri eta Aizea Iturregi, beren txapeketa jokatzen ari da Santiago Tarrakeko nesken aurka, hau 4. kaletik doazenak, eta beste lehi hortan, Urkia aurrea hartuaz, 5 metro baino gutxo ez bukatzear, hobesan da, beraien lana, Urkik iraziko du gizonezkoen txapelketa, hor dago Urki, bigarren kale horteatik, 8ko txapelketa Donostiara joanen da,
oso gertu horio, ontzi bat eskaz, atako dira, baina Urki nagusi. Ja, Urki, txapeketa baraientzat. Eta, ja horio, beraz, Una Xaramuru, Iker Ros, Oier Jauregui, baina segurola, baina susperregi, Urmuni Ategi Handiko Etxea, Nikolas Aguilar, Jan Setien eta Julen Iriondo Lemazaina, Euskadiko txapeldunak. Ondoren itxiko dianak, einzere Urkiroaiko neskak izango dira maia zortzikoa, baina beste txapeketa jokoan, dagoen beste txapeketa, senior mailako 4 eskuleko txapeketa dugu, eta hor nagusi Raspas del Embarcadero. Hor ikusten ditugun, irudietan ikusten ditugunak, emakumezkoen juvenil mailako Urkiko neska ditugu. Sartzearrean daude, helmugaratzen neskak, 8koa. Hor dutzue, irudia, bere lana bukatuko dute. Ja, bukatu Urkik, ondoren Raspas, eta txapeketa 4 eskul senior neskak, Raspasentzat txapela. Hor da Raspas, eta amaituko nagoain, Santiago Tarrak izan den da. Santiago Tarrak, ja! Eta ez daki bat, behian ikusten ari degaren irudia zer da? Ze izango da, beste final bat. Ze final, gizonezkoen 2 eskuleko finala. Bertan 5 untzi ditugulari. Jada arraunian ditugulari. Lehen kaletik Donostiarren lagunak, Peru Ikartzegi eta Hugo Silva. Bigarren kaletik Arriluze Getxo, Arkaiz Ruiz López eta Oier López Zubeldia. Hirugarren kaletik Donostiarren lagunak A. Iraitzengo Enagarregi eta Martín Bartolomé Gutiérrez. Laugarren kaletik Raspas del Embarcadero A. Mikel Oceja Cañada eta Pablo Zabala. Eta Raspas del Embarcadero B. Bosgarren kaletik Oian Egaña eta Asier Larrazabal. Hor irudietan ikusten ditugunak, Donostia Arrauneko hain zuzen ere Peru Katzategi eta Hugo Silva. Ez barkatu ez, 3. kaletik doazen Iraitz Goenaga eta Martín Bartolomé Die. Hor irudian ikusi ditugunak, 3. kaleko Arraun laguneko Donostiarrak. Bere lan egiten, beste txapeketa, 58. estropada. Eta ondoren beste badugu, beste bat politxa eta horietako arte Nimano Garmendi izango dugu. Euskal Herriko Federazioko presidentea, bertan parteko hartu. Arrauneko 3. kaletik doazen hain zuzen ere Iraitz Eres dominatzen 3. kale hortatik. Bigarren postuan horre ikusten denala, 5. kaletik Oian Egaña eta Asier Larrazabal. Eta beraien nagusi 3. kaletik datozten Iraitz Goenaga eta Martín Bartolomé. Eta hemen gurekin presidente. Guatik ganez, bali, iriste arte, hemen da, Hemen da, Hemen estropada ikusten nahi, no? Zerrikan dira, Iraitz eta Martín bi persona urte pila bera matena batera arronian. Eta aurten berriro ikustea doblea nola aririan aztea asiziala eta baitu guen, trabain duen. Baina baita, esan demonu, honean atorri ikustea, hau estropa ikusten etelako. Bueno, goiza zer bukuntzei zuen, guztua? Bueno, gauza asko gertatu dira, azkenean, lesionatu, ezin lauko batea joan mutiletan, bestia beste hori nabaritu da, eta bukaeran dia errematatzea,
pixka korrika eta presaka eta geroa. Ja, hau, 3. asteburua dara magula, goizteko 6 ateratzen Donostitik eta astea luze egiten da. Alkimuko horreko demoraldia amaitzar oso gutxi falta da. Espainiko txapeketa falta ja, area jungo zatez, beste... Bai, taldea badi joa, nien ez joango, baina taldea badi joa, eta, bueno, ikusiko dugu aurten Sevillan, zemu... Gaurkoan, zorintzitzoz, sartzen nahi dira, eta txapela beraitzako... Zoriona Martin nahi. Bai, jazta, ja, lasaitu zea, jazta, ikusi dituzu gurekin. Bai, bueno, atzetikan gero Peruta Hugo ere, bai, beste maila bat dara mate Peruta Hugok, baina, bueno, ere ez diote utze arraun egiteari, eta hortxe dijo azte. Eta nola datorkigun, gaur mugikorreko Euskadiko txapelketa, bihar Euskadikoa, baina trainerutakoa, traineruaren, txapelketa guztik, gainera aurreratu izanak, egin nune izan da pixka zapaldu bat adoiztea, eta klubek behera bakegin barrute, batea... Zego, gauzak horrela dira eta horko filosofia aldaketa egin gauzak horrela eta kitxo. Bai, horrela dira eta ezin dezu besterik egin gero gertatzea ere, gure kasuan adibidez, Urumei baia dagon bestela dago, bote pila bat puskatzen zaizkigu eta orduan, ez da oso toki egokia aulki mugikorra egiteko. Eta orduan, ikusten duzu, beste Andaluzeko beste taldeekin batera, saltoa oso handia dela, ez, haiek dauzkaten. Haiek, uriskin batetik beste, daukaten distantzia zean, hori ez daukagu ibaian zuzen. Dena okerra da, eta... Sevillan, Bainola zen eta dituzten arraun egiteko egorak eta ezberdina dira. Gipuzko mailan dituzena eta Bizkaia mailan dituzena. Bai, eta hemen gaina jolegutio izan zenakin eta zatekan bai lortu zela eukitza estropa eremu oso kompleto bat, denetikan geneukan, hemen instalakuntzak eta oso onak izan duzian, gero dena bertan bera bota zan, zergatik ez dakit, baina hankasartze potola izan zen, zetekan galera handia izan da gure arraunantzat. Naturak ere bere eragina izaten du, hemen, bere lainoaz bali bada, haizeak ere bere eragina du, eta nahiz da ikusi horrelako urtegi bat nahiko zabala, eta baina naturak ere bere eragina izaten ditu, eta arazoak izaten dira hemen estropa gotatzeko ere bai. Bai, leku aiztetsua da, baina Sevillan nik ikusi eta baino okerrago ere, eta esate genuen, legutioz esate dugu, baina Sevillan ere, oen baino okerragoa egonin, kanpalbanoko boiak jasotzen ibili ginen, Joserra Biartzabal, geneukala horre entrenatzaile, ua izan zen entrenamentetako bat, bai, kristonpene izan zen, honea etorri proiektu oso polita zen, baina hurik ez geneukan. Bueno, utzi baino lehen, orduetatik aurrera, kunpasa. Ikusiko da, aurrena lehiatin berda, esaten dute aurretikan neurbilua pasa, eta berkale zozketak ze esaten digun, eguraldia de ez da torra oso politia, ez da izango igande politu bat, euri asko emana dagolako, itxasuare ez da torra oso fin. Txapelketa nola erabazitzen duten, joan den asteburuan bertan izan ginen ere, eta nola irabazi, demoraldi hasiera politia eman diozue, lehenengo tituloa eskuan dakazue, bigarren horren diteke. Horren bila joango geha, baino. Eta Donostik pasten da gaina. Bai, etxean gaude eta ikusiko da bertzemos. Baitu, baino Imanoli irabazten. Presidentea, Txabelun. Beak iraziko bain, agur. Ziarreguren Donostia Arrauneko lehendakaria gurekin izan da, eta eskibistak bukatu ditu, eta presidentea den Imanol Garmendiak irabazi du, nola ez, eskibisten txapeketa, senior mailako Euskadiko lehendakaria, bigarrena sartu zaiguna, oain oriotarra den Imanol Sarasua ere sartu zaigu, hain zuzen ere helmugan, eta bukatzear dona, arbitzeako Daniel Zidontxa ere, eta atzetik 6. postortan Iñaki Romano. Oso estropada gutxia falta zaizkigu, amaiera emateko, Euskadiko txapeketa honi, ondoren, jokoan idun bat, Imanol Garmendia, Euskadiko lehendakariare, eskifista, berak irabazi du. Txapelketa. Oain neskak jokoan ari dira, hor ditugu,
lehen, prinsipioz, lehen kale hortatikan, laugarren kale hortatikan doan Oiane Pardo, Barakaldoko itxaslagunako arrolaria, hor lasai asko eta lehen postu horretan dominatzen eskifista. Neska. Geditzezkigun finalak, emakumezkoen eskif, senior mailan, lemazen gabeko lauko estropada, eta eskuleko ikusten ditugun irudien arabera, horre laugarren kale hortatik Oiane Pardo Aixa ematen du orduala lehen postu horretan. Eta baita ere egiten. Aizo gari dugu hain Legution, eta sartzear dia azkeneko 500 metrotan. Sartzear. Hor lehen kale horren laukoa. Hasia da bai, estropa hori. Hemen lehen kaletik Maialen Melgo. Raspaseko arraularia. Barkatu. Oiane Pardo da, barkatu. Nabarmen lehen postu horretan. Eta bere erritmoa jarriaz, erlojupekoa eginaz, hor dator, dominatzen ekapen batzuk, haibidez 8 gizonezkoetan, juvenil mailan urkiroak untziak genion bezala. Lau eskuleko txapeketa, gizonezkoen markatu absoluto mailan bi eskulen, nagusi, irabazi du bere txapeketa, eta 5 segundota izkio Hugo Ferran. Oiane Pardo, Barakaldoko itxaslagunako taleko arrolaria. Ondoren, bigarren kaletik bigarren Torre Maria Perdigero da. Barakaldo itxaslagunakeko amaitzarrian bere txapelketa. Azken paradak ematen. Baita taldeko Ana Goiazos. Amaitu berana. Eta behian azpikaldean ikusten nahi garen irudi hortan ontzia. 2 ontzi. Lehen kaletik Urkirolak eta bigarren kaletik Santiago Tarrak. Irudian goiko aldean. 3. postuan 5. kale hortatikan Maria Perdigero sartu dena, eta arreluzeak etxoko Andrea Suarez falta da honetan amaitzeko bere lana. Bekaldean hor hain zen ere haizea Gozategi laugarren estropa da. Bukatzear du bere lana. 5. kale hortatik Andrea Suarezek. Eta honekin bat ja abian da. Emakumezkoen lemazen gabeko lauko ontziak. Arra honean ditugu. Hasiera baten bi izan bartzien. Eta ikusten dugunez.
beraz, txapeketa bakarra gehitzaigu, urrengoa, non, espero ezagun, emandako datuen arabera, dena bertan izatea, emakumezkoen bi esku. Hor ikusten dugu, azkeneko txapelketa emakumezkoen eta ea nola kokatzen dien gauzak. Hor dugu Lakunbarri, Raspasren barkadereko untzian, eta bigarren kaletik June Balda eta Irati Merkader Urkiroakeko untzian non nagusi eta dominatzen eskuleko, lau eskuleko txapeketa izango azkena. Beraz, hor ditugu, azken orduan parte hartu bertzuen Santiagotarrak ez da uretan on, horra duan bezala, gauzak non bukatzen dian, ozertanen bukatzen dian, Urkirolako neskak, argi eta garbi, nagusi, Irati Merkader. Erlojupeko bat egiten hauek bai. Hogeita mabost palada hartu izkiogu. Neska Espainia selekzioan ibilitakoa ere bai. Mila metroaia pasa dituzte, bihontzi hauek. Eta behian ikusten ditugunak, azkenak dira, azkeneko estropadak. Behian ikusten ditugun 3 ontzi horiek, eta horiekin amaituko da Euskadiko aulki mugikor txapelketa. Goikaldean ikusten ditugunan emakumezkoen bi eskuleko txapeketa dugu, bi ontzi besteik ez. Eta errex eta aurretik gazenak Urkirolakeko neskak ditugu. Dute ja da 500 metro mugarakoko poste hori. Eta behian ikus aldi izan dezakun bezala, hasia da, azkeneko final hori hasia da, beti Santiagotarrak. Ainan eta zegitera gaina, sendoa. Final hortan. Hemen bere ritmoa lasai, jakinda, aldea nabarmena. 33 paladatan. Hogeita mairu paladatan ere, Raspaseko neskak. Hemen ere, sendo batia dienak ere, Santiagotarrakeko. Neski gutxi falta zaie, beren lana amaitzeko. 250 metro,
une honetan Urkirentzat. Azken horreko txapelketa. Eta behian ikusten ditugun imaginak, Santiagotarrak, hemen aldamena duguna, urrunago Urkirolak. Bastarrak, bixi-bixi. Hor, ematen dena. Bi ertzetako 5 metroia egin dituzte azkeneko txapelketan. Eta parekatxu datozti. Emakumezkoen bi eskuleko txapelketa ere amaitzear eta June Balda Berra eta Irati Mercader Sanz txapela irabaziko dute. Horbeian ikuste ditugu Santiagotarrako mutile die ertzontan eta irudian bestaldeko ertzean Urkiroleko mutileak. Ea ba, Urki bukatuko du, neskak, adi, ja Urki, amaitu bere lana Urkik, eta Raspasek ere amaitzear du bere lana. Amaitzear izango bere lana, Raspasek. Eta segida jungo gara azkeneko finalarekin. Emozioa bai dago, ala matetu behintzat. Ja, amaitu Raspasek, eta oazen jada azkeneko finalari horri ikustea. 1000 metro, jada egin duten lana, eta horrekan, biuntzi, lehen kaletik, Urkirolak, Peña Santos, Unai Loiarte, Ander Balda eta Marcos Medina, Arluzea Getxoko, Daniel Zidontxa, Arkaitz Ruiz, Oier López eta Iraitz Basterretxea. 1000 metro hor. Hogeita mazazpi para Santiagotarri hartu izkiorgunak. Hogeita mazazpi ere Urkirolari hartu ditugunak. Lan erdiak egin du Zebila eta ikusten duzuen bezala, ematen duenez Urki pixka taurratua gola, baina oso gutxigati. Eta lehen izan dugu bai, estropa baten hobesten, atzetik aurrea, ere larri bata bestei jarri ditena. Hemen, irudian lehenengo hontan Santiagotarrak, hori ikusten du bai Beñat, Jimenez eta Asierre gero. Finala dugu hau, goizeko 9:00 hasi, ordu dilarden gutxi. Hemen gaude, lanean. Hor ikusten ditugu Urkiko arrolarik, aurretik eta ematen duenez, aldea handitzen hasia dira. Aldea handitzen, Urkiko laukote hori erritmoa igo dute ere bai. Santiagotarrak ere bai, biziatoz, azkeneko metrotan sartzea, azkeneko 1000 metro hauetan, ematen duenez, Urkik handitu egin du pixkat erritmoa, eta hor joanen da. Hor Santiagotarra, bigarren postu horretan. 52 paladatan. 52 paladatan. Urki. Azkeneko 100 metrotan sartuak biontziak. Atzean geltuana, Arluzea Getxo. Leia hemen aurrean. Nor baino nor. Euskadiko txapelketa irabazteko. Eta argi,
Zehen da, azkeneko txampa hontan, hor da, eman eta eman, Santiago Tarrak. Alare lehen kale hortatik, eusten eta joanen da txapelketa. Azken txapela. Adi, hor doa, urki, Santiago Tarrak. Eta gelditzaigun azken untzia, oaindikan metro batzuk falta zizkio, hain zuzen ere Arriluzea Getxoko taldeari, metro batzuk falta zizkio, bukatzeko, beraz, Beñat Santos, Unai Loiarte, Ander Balda eta Marcos Medina, Euskadiko txapeldunak. Ordoaz, Arriluzeako mutikoak amaitzear bere lana. Azken metrotan jada sartuak. Ea nola amaitzen duten. Adi. Ja, amaitu dute bere lana. Eta aldi berean ere bandera txuria, eta izan da azkeneko bandera txuria ikusten duguna gaurko goiz parte hontan. Pentsatuzue, 53 aldiz atera dute bandera txuria, amaitzear, eta gaurko maratoi hau ere amaitutzar emango du. Beraz, hau izan dira Euskadiko Aulkimo Herriko txapelketak, guztira genionen bezala 53 estropada izanen ditugu, txapeldun desberdinak, estropada politiak izan ditugu, batzuk alde handiarekin irabazi dutena, beste batzuk oso gutxi batzu izan dira, baina uneko baten gatigo beste irabazi dituztena. Euskadiko Aulkimo bentsat txapeketa eta demoraldiari hemen Euskal Herrian gaur amaitutzat ematen diogu, gurengo ekitaldia izango dutenak arrolariak Aulkimogikorrani Espainiko txapeketa izango dela, 2 aste barru, uztailaren lehenengo asteburun, eta Euskal Herriko azkeneko txapelketa jokatuko dana, hain zen ere, Bilar Donostiako baldian izango da, bertan Euskadiko traineru txapelketa jokatuko da. Bihar guardiko ameketatik aurrera. Gu beraz, honen bestez, amaitutzat emango diogu, gaurko emankizunen honi. Mila esker, horratzean lanean ibilizareten teknikari, kamera, dronaekin, errealizadore, denei, mila esker egin dezuen lanagatik, lan luzea, txukuna eta oso nahi izan dena. Honi, mila esker denagatik. Eta gure aldetik ere, amaiera emango diogu, gure erretransmisio honi, ongi izan, eta beste bat arte, agur!